que hacen una sombra de puta madre, ¿no? Vale. Egun on eta ongi etorri guztioi eta eskerrik asko. Aurten PBL dei egun honetan bi hitzaldi, bi mahai-inguru eta 3 gonbidatu izango ditugu. Lehenik eta behin gurekin daude Markel Irizar eta Leire Olabarria, beraz, txalo bero bat haientzako. Gaur haien kirol ibilbideaz jardungo gara, haien egungo jarduerez ere, besteak beste. Eta, bueno, orain arte dizketan jardun gara eta hainbat anekdota eta historia txikire seguru kontatuko dizkigutela. Baina lehenik eta behin aurkezpen labur bat bi lagun hauena. Batetik nire eskerretara Markel Irizar, 2004an txirrindularitza profesionalean hasitakoa Euskal Tele Euskadi taldean, aurrez Ulma Zegasan eta Olarra Erkoreka taldetan aritu zen, eta profesionaletara salto egin aurretik, zorigaitzeko kontu bat ere pasazitzaion, minbiziari aurre egin behar izan baitzion. Euskal Tele Euskadin zenbait urtez jardun ondoren, Trek Segafredo taldeko txirrindulari izan da, 2012tik 2019 bitartean, eta iaz, Donostiko klasikoan, eten zuen bere kirol jarduera profesionala, nahiz gaur egun oraindik Trekekin badituen hartu emanak eta taldeko kide den, horren adierazgarri bertan dagoen bizikleta. Eskuinetara aldiz, Leire Olabarria, pistan aritu izan da Leire txirrindu gainean ere, eta baita zenbait rutako txapelketetan, Bizkaia Durango taldearekin. Berandu hasi zen, egungo parametroetan berandu hasi zen txirrindularitzan, baina ez ditu edonolako garaipenak lortu, esaterako 2008 garren urteko Pekineko Joko Olimpikoetan parte hartu zuen, eta proba puntuagarrian brontzesko domina eskuratu zuen, ez dela gutxi. Baditu bere palmaresean hainbat eta hainbat garaipen eta beste hainbat kontu. Biak txirrindulariak eta lehenengo galdera hortik eta zuri Leire. Berandu hasi zinen txirrindularitzan esan dugu, zer bultzatu zintuen txirrinda hartzera, zergatik hasi zinen profesional bezala txirrindan? Bueno, hizketan aritu garen bezala, badirudi gaur egungo goi mailako kirolak oinez hasi orduko entrenatzen hasi behar dezula, nire kasua oso desberdina izan zen, atletismoan aritu nintzen lehendabizi. Joko Olimpikoetara joatean nuen amets, eta atletismoan arazo desberdinengatik ikusi nuen ez nuela amets hori lortuko. Unibertsitatera joan nintzen, lanean hasi nintzen, eta 27 urten euskala bizitzak bigarren aukera bat eman zian. Joko Olimpiko hietara joateko aukera ikusi nuen, pistako txirrindularitzan. Eta 3 urteko lan gogorrarekin da ikasketa azkarrarekin, Pekineko final horretara eraman ninduten. Espainiako selekzioan emakume bakarra izan nintzen, eta egia da. Niretzat han egote hutsa sekulako ametsa izan zen. Ez nuen espero hain txirrindulari honen artean domina hori lehiatzeko gai izango nintzenik, eta egia da, beti kontatzen dut, nire inguruan zegoen guztiak askoz gehiago sinesten zuen, nik neure buruagan baino.
Baina egia da ere emaitza horren ostean konfidantza ekarri zuela eta segidako urteetan aurretik espero ez nuen garaipen asko etorri zirela ere. Ederto. Eta Markel, zure kasuan zer bultzatu zintuen bizikleta gainean jartzera? Bueno, ni aurrez korrikalari izan nintzen, eta gure etxean afizioa esenteuen, txirrindularitza, gu isa jurasikoaga, 40 urtekin induraien garaiko jentiaga, eta orduan 85an indurainek 5. turra irabazien, da horrek nik uste bultzatuela jente asko txirrindularitzan hastea, eta holaxe 15 urtekin ekin gotzan txirrindulari ibilbide honi, lehen esan duzu moan, oinala 6 hilabete bukatuan kirol ibilbide honi. Txirrindu gainean zuek bakarrik zoazte, zuk aipatu duzu, inguruaren konfiantza eta bultzada hori, talde lan ugari dago bertan, nolako garrantzia du taldeak, zerk eramate zaitu zure guztia ematera, ze garrantzia du inguruko horrek, zelako eragina du, ze ardura da, zuen kasuan? Uste dut esperientzia desberdina direla alde batetik pistako txirrindularitza munduko txapelketa batean joko olimpikoetan herrialde bakoitzak txirrindulari bat jartzen du. Beraz, hor guri bakarka lan asko egitea tokatzen zaigu, baina azken finean zure ingurunean lan hori ahalik eta hobekien egiteko taldea osatzen duzu, bai entrenatzaileekin, bai zaintzen zaitu medikuak, bai entrenoetatik errekuperatzen zaituzten fisio, osteopatak, zauriak, erorketak dituzunean, hemen ikusten dezuten bizikleta hau askotan guretzat gure laneko gailua da, beraz mekaniko badaukazu ere bere lana ahalik eta hobekien egiten duena, ez? Azken finean munduko txapelketa batetara irteten zarenean, zuri jartzen dizute dortxala, zuk emaitza bat lortu behar dezu, baina azken finean guzti horiek egin dute beraien lana ahalik eta hobekien, eta zuk emaitza horrekin euren lana ere errematatzen dezu, ez? Hortik alde batetik gauzak ondo ateratzen denean garaipen hori bereiekin partekatu alduzula, eta hortik ere, zeren eta esperientzia zailak ere izaten dira, lortzen ez dezunean edo zure maila ematen ez duzunean, askotan daukazu sentsazioa zuregan sinistu duen ekipo horri nolabait faiatzen ari zarela, ez? Eta ikasketa asko daude, gero egia da errepideko txirrindularitzan dinamika oso desberdina dela, eta niri ere errepidean aritzea gustatu bazait, entrenamentu gisa hartu dut, eta askotan bakar lane horretan zure autoexigentzia oso handia izaten da, eta ni errepidera joaten nintzen entrenatzeaz gain, taldeko giro hori eta taldeko lan hori pixkat sentitu nahi nuelako izan da, eta gero egia da bizitza errealean, bai enpresa batean zaudenean, eta bai proiektuak atera behar direnean ere esentzia berdina dela azkenean, beti gustatu izan zait, ni baino hobeagoa den jendeaz inguratuta egotea, eta iruditzen zait talde lanean aritzen zarenean, ero aritu behar zarenean, behintzen nire helburua izaten da, ez? Ondoan dauden guztiak ni baino hobeak izan daitezela, eta uste dut azkenean horrek eramaten zaituela nolabait gauzak ondo egitera. Markel, Leirik esan du, errepideko txirrindularitzan kontua desente aldatzen dela, batetik talde gisa jartzen duzuelako, baina zuen kasuan gainera, gaur egun, fokopeko hori izan duzuna orain arte, da txirrindulari izan zela, eta taldean jartzen duzu nolabait fokopean, zu izan zelako txirrindularitako bat, baina gaur egun taldearen beste aldea ere ikusten duzu, ez? Teloiaren beste aldea ere ikusten duzu. Nola talde baten egungo jarduna? Gure kasuan, nire kasuan adiez, errepideko txirrindularitza izan naiz, Gregarioa gaina, Gregario txirrindularitzan da beste baten mesedetan lanik indaben norbait, beste kirol batetik atorren jentiantzako zaila ulertzen, ez? Zela prestatzen zaien, entrenatzen zaien, lasterketa da iristeko, lan iteko, hirugarren batek, kasu honetan zure taldeko batek, bere emaitza lortzeko. Hau da, beak irabazteko, behauteko podiumean, eta taldian helburuak beteta, norbere helburu pertsonalak asetuta geratzeko. Orduan, hortako konpromiso asko bia, ez? Tribu hortako parte izateko sentimentu indartsua, azkenean hor team spirit edo espiritu importantea beharra, eta gero azkenean gure kasuan konbibentzia kontu da, ez da, zupentzau guk itzulien di baten, 21 egun dia berez itzulien di bat, tur bat, buelta bat edo giro bat, 4 egun lehenago juten gaz, kontrol antidopinak eta eukiten du, eta normalen beste egun gelditzen gaur. 25 egun gauz,
lotan, bazkaltzen, dutxatzen gure taldekidekin. Eta, bueno, nekia atorrenean eta momentu zaila atozenean, konbibentziako rosia sortzen dira, eta ez da igual hemen moan, unibertsitatean, norbaikin rollo txarra almagotzu bakoitza bere txabiola eta astu, ez? Edo lanian gero bilatuko zaila, sortze urdikuzu, tipo hau zetezu, desatxekin baina, etxasoia ez da deskonekta bintzeke. Gure kasuan behak inafaldu bizu, eta batzutan behak inin bizulo. Orduan, konbidentziako horre mututzu beste txipat, ez? Nire kasu noin netaldeko entrenatzaile naiz, gaztien, begirale naiz, edo ojeadore edo, eta nik importantzia xente mungoixat bakoitzen personalidea egin, ez? Lehen onatore horretik egon gaizketan, ez? Nik uste dut, eta zuek hemen, seguru formazio atletik prestatuta irtengo zaila, baina ez da oso importantia norbere esentzia, norbere buskabideaz izaera hori, ez? Norbere talde edo struktura baten egokitu eta apur bat, ez da idan zeidiu da hitza, baina zuzenean kolektibo baten baskotan dana gauza danak ezin den zure era, ez? Eta gure kasu, mazkenian taldera atozen txirrindulari asko izarra dira, munduko txapelduna dira, kriston kontratuako, Instagrama, ez dakize, tal, postureua, eta askotan ez da erreza. Eta orduan nire lana, azkenian apuratu egin izangoa, apuratu jentia baretzia, eta erakustea kolektibo hortako parte izaten, zela konportau, zela zediu, zela ego hori jan, askotan, bestatu mesedetan, eta ez da errezia izaten, ez da? Aipatu dituzu zenbait aspektu talde lanean jarruteko beharrezko direnak, Leirezuk ere gaur egun baduzu enpresa bat, langile batzuk badaude bertan, eta jardun gara ona etorri aurretik, eta bertan dauden ikasle askok proiektutan taldean egiten dutelan, ze iradokizun, ze gomendio talde batean zer behar da ondo kokatzeko, ondo jardun dezan talde horrek? Bai, gauza asko behar dira. Fuistako txirrindularitzan, errepidekoan egon daitezkeen kontraturik ez dau, beraz, nire proiektua azaltzeko uste dut garrantzitsua dela kontatzea, pistako txirrindularitzan urte guztiko lana, egun bateko emaitzan, neurtzen da. Nire lehendabiziko mundialean, esan nuen nik hau egin nahi dut, hau da nire ametsa, hemen garatu nahi den nire talentua, baina berehala jabetu nintzen, selekziokideek sekulako tentsioarekin bizitzen zutela, egunura. Eta, plan B bat eraikitzea erabaki genuen, eta, nutrizioko sektorean enpresa bat sortu genuen. Nire kiroli bizitza 14 urtetan zehar garatu da, eta enpresa denbora horretan ere azten joan da, eta gaur egun inoiz espero ez genuen lekura iritsi gara. Niretzat oso garantzitsua zen, kirolariok entrenetatik errekuperatzen genituen, gauzak hartzen genituenean, produktu horiek seguruak izatea, zeren eta guretzat munduko agentzia antidopajeak arduradun egiten zaitu, zure gorputzean aurkitzen den gauza guztietaz, bai voluntaria izan edo ez voluntaria izan, eta horri izan zen abiapuntua. Eta uste dut garrantzitsua dela ere hemen kontatzea nik 18 urterekin zer gradu egin behar nuen aukeraketa egitea oso zaila egin zitzaidan, ez nekielako zer gustatzen zitzaidan. Eta gaur 42rekin ere ikasten jarraitzen dut, nutrizioko gradua amaitzen ari naiz, eta benetan orain esan dezaket gustatzen zaidana, ikasten ari naizela, beraz, mezua izan daiteke inoiz ez dela berandu, naiz da aurreneko aukeraketa egokiena ez izan, badaudela aukerak, gauza gehiago egiteko, eta gero, noski, enpresa bat eraikitzen duzunean, eta enpresa horretako langileak aukeratu behar dituzunean, eta hor, sekulako ikasketa egon dela, kirol bizitzako bizipen guztiekin bezalaxe. Esan duzu, egun batean neurtzen dela sarri urte osoko edo urte askotako lana, lan horrek esfortzu bat dakar, eta zukera aipatu duzulen, 21 egun horiek edo 25 egun horiek, baina urtea hori baino luzeagoa da, eta txirrindulari baten lana hori baino luzeagoa da, eta zailagoa ere bada. Ze zama da hori, Markel, zein da egunerokotasuna, txirrindulari baten egunerokotasuna? Azkenean nik uste eliteko kirolak, azkenean kiroldaren damoan dagoela persiño bat, ez da, babeslia hauz, diru dago momentuan dana apur bat, kirolan esentzia hori apur bat galdu egin da, eta estresa dauz, kontratu lortzeko eta emaitze lortzeko, ez? Guk
tur batea sartzeko, selezio bat eguen, eta selezio hortan sartzeko kriston estresa bat esan, eta bueno, gaixo jartzeko arrisku hori, edo bueno, eguraldi txarra egunean, guk txirrindularitzan oso mundu globalizatua, pentsa, hemen gaur Euskal Herrian igualdi txarra hau, eta batzuk Australian nengo entrenatzen, eta zu dengo Instagramet ikusten han dauzela 55 gradokin entrenatzen, da zu ja, bueno, kriston buruzama, ez, hemen ezingote gaur entrenau, eta apur bat nik uste dut, badau hor estres puntu bat, ez? Nik askotan esateot, guia psikologia konbalio deukukula, ez da? Azkenian oso jente ezberdinak gelan gauzelako, nire taldean egondi urtiak 17 nazionaleko jente eukio dela, eta alortatik oso aberazgarri izan da, baina bebai, egokitu behar izan za gauz asko, eta akordatzen naiz, egon jala 2 urte, konzentrazioa sartu nintzen, da gur normalian rumbliz bat eukin du, eta hor ikustu zein jekin zen gelan, da ikusinen, da lehenengo taldiaz urtetik urteak korrore barrixak etortzen dira, eta gelan euen zegabuk rema etiope batekin. Eta jaunitzen da, pakaixo, eta enek izan ezer bizitza, eta enek izan zan Keniako, Etiopiako galetu nuzan, da azkenean berba religioa, eta ez dakize, eta bestia, eta orduan aldorretatik oso aberazgarri xa, baina bai gisa, gero hain pertsonalia eta hain nazionalia ezberdinetatik, okitza bero itxura akola, eta askotan gauza batzuk ulertzia, ez da samurra, eta konbibentzia bat eukio esunean, segun nundizatozen, da segun zure atzien zer dauen, gauza asko ulertzia kosta ekin da, eta askotan empatia eriketa bat. Adibidez, gure taldeki batzuk, datoz instituto militarretatik, 12 urtekin, 11 urtekin, jahundia olako batez be ekialdekuak, rusuak eta dianak, umetatik fandia ara entrenatzea. Eta komentekin urtian 2 aldiz ikusten laburasok edo 3. Eta adibidez, Popovicek, Ukrainian nuela, kontaikin eben adibidez, superrazkar jaten eben, eta nik esaten notan, ostra, Popo, lasai egon, ez dut janak enduko. Eta esaten institututan, ekialdeko institututan, jana hotezala oso justo. Azkarren bukatzen jaten, eukala aukeria apur bat hori errepikatzeko. Orduan, beha garatuela instinto bat, superrazkar jateko, osea, isa mastika hori jateko, eukituko aukeria apur bat hori, eta kompetizioa zela maixan. Hau da, 3 gauzen eta apurtxoa sobrauko zen. Orduan, lehenengo jatenenak eukiko aukera apur bat gehiago jateko. Orduan, hori zateutzunean gu beste mundu batetik gatozela oso ezberdina, orduan igual ulertu oso bere izaeran parte batez, eta orduan aldortatik aberazgarri izan da. Toko izan bai, gaur egunean amerikano asko, eta igual hemen zinezkaitza, baina kristauak muturreño eruan da, eta zaten oztan 24 urtekin, eskondungo zela, eta orduan ikuikoela lehenengo bere sexu harremanak, ez? Eta nik ezinen ulertu, 2008 garran urtean ondiok, 24 urtekin izaten, ezin dute guzta, akustino zan, ni hola, ni flipaiken, eta ni akoratzen ez ni galdera gila eta nahi ekipoko, ostras, honekin gauen galderia. Nahi txuka hoikin ostan, itxurnedi profesional za, ez dakize, zandioza, eta ondiok bestatutako olako mentalia arkaiku, ez? Hori dana partekatu oso zauzenean 20 herrialde ezberdinetako jentiakin, eta bakoitzan danian bere aia eta bere amana, ez da. Lasterketa batera jo eskero, aurreko lanaz jardun dugu. Galeria hori izan, aurreko lanaz. Bueno, hori, Bale, ez dakit nomanez. Zer geratzen da, lasterketa bukatu, eta igual, adibidea jartzeko. Lasterketa egun baten, giroan. 3. etaparen ondoren zer dator? Zer da, nola egiten da ebaluazioa, zelan... Bueno, gure protokoloa nahiko erreza. Etapa hukau, normalean metan gure masajistak egoten dira, bakoitzak egiten dago bere leirek eta pertsutzen dauen edari horrei, bakoitzak bere izenakin. Lehen nahiko normala esan, danok egiten berdina, oin ja, bate gura hau txoko, ez dakizerekin, bestia esnia dano gaoin zeliakuak eta intolerantiak eta historianak, orduan bakoitza beria. Autobusia iritsi, normalean batzuk arrabola ekin da, rodio, ni normalean dutxa zuzenean, dutxau, eta zoz hasi jaten, eta autobusian juten hotelera, ez da? Autobusa guretzako etxe bat moan da, gure autobusak dutxako, sukaldia, eta golako sofa batzuk, eta egizizan ordu asko pasekin du bertan, da ezaleko gure etxiala. Han normalian masajistak etapa grabo egin dau, ze pantalla hundi baku, eta bueltan komento egin du,
iristen gautelea, normalian briefing motz bat egin du, hola akats potente batean horrena hitz egiteko, iristen gautelea, eta normalian da masajistak atien itxoiken. Emutezko room lista, eta gure gure maletagiak gelan, eta ia esatezku segelatan gauzen. Gela iritsi, aldatu, masajetik osteopatika faltzea, sukaldea isaku eta sukaldea isa normalean ordua jartzen dau, eta gero abian ja, mediku etortzen da berse oso behar duzun, abertan ondo fandan, eguneko gauza prestatu, maleta egin, urrungo nien berriz. Orduan, azkenean, zirku itinerante baga, eta protokola beti berdina. Orduan, gero bilera etapa aurretik egin du, etapako bilera planteatzeko, PowerPoint batekin, bideo batzukin da, eta gero bukaeran, bilera txuatik egin du, baina, hogeta bat egunean rutina berdina jan, berdina egin, eta azkenen horregatik bukatzen duzun itzule hondi baina, psikologikoki ez osapur baina, erreta ez, txurnuleritzakin. Ikusten den bezala, talde batean hainbat aspektu lantzen dira, hainbat profil daude taldean zehar, mekanikarien ulertzen dut, gakoa izango dela, zein da daukasun hartu emana mekanikariekin, bizikleta personalizatzeko, bertako baliade guztiak topera eramateko, ze hartu eman dago, zetarako gai zarete, ez, non daude aukerak, kasu horretan? Nik hor uste dut Markelek agian euki dezakela informazio gehiena zeren eta gaur egun hori, bai mekanikariekin eta ingenieria eta aerodinamika gaur egun ezinbestekoa bihurtu da, zeren eta bizikletaren mundua eta teknologia sekulako evoluzioa auki du. Asteburu honetan izan dira pistako munduko txapelketak, eta denborazko probak direnean munduko errekor guztiak hobetzen ari dira, eta nik uste dut hobekuntza horren zatia handi bat ingenieritza eta egon diren, teknologikoki egon diren evoluzioiekin etorri dela, eta nik nire azken urteetan Specialized markarekin izan nintzen, esan behar dut, pistako txirrendularitzak, markentzat, ikusgarritasuna ematen zuela, baina agian ez zuela pena merezi eurekin bertsio potente bat egitea. Pistako bizikletan moldeak ezberdina dira, errepidekoarekiko, peralte batean jarduten gara, orduan eje pedaliar edo bertako zati hori moltea erabat desberdina izan behartzen, eta marka ezberdinek, inbertsio desberdinak egin dituzte, baina egia da, gaur egun sekulako evoluzioa eduki dutela, eta berdin dela ze talentu daukazun, berdin dela zenbat entrenatzen dezun, gaur egun punta-puntako teknologia ez balin badaukazu, ez zara lehiakorra. Eta, ziurrenik Markeleko esperientzia askoz gehiago dauzka. Markel, zuk azkeneko urteetan probatu izan dituzu taldeko azken bizikletak, azken aldaketak, nola zen harremana, zer probatzen zenuen, zer ez, nola ematen zenuen feedbacka zuk ere? Nik uste dut hor bilan dauzela, ez da bata mekanikarixena, mekanikarixak kamionin egin dauelan, askotan kanpuan, orduan mekanikoa azkenean da errespetu banekin, azkelengo pringaua, ez da? Dauena kriston hotzak gaur engorzian hor bizikleta garbitzen da txukuntzen, eta ni askotan gerturatzen nintzen, ez? Eurena abertzen mauzuean dana, apur bat zehose beharrein, eta oitura dukan adiez, itzuli, adiez Kaliforniako itzuli izan, da izan lanian dana batzen igual, eta garagardo batzuk eruan, edo apur bat azkenean ordu-mordua deuzen, da askotan afaldu beko etezien, ez? Mekanika izan lana zen, zikinena, ez? Azkena, eta hori. Eta goi ingenieruekin, azken zazpirtiak bizikleta testatzen inot, kasu honetan, trekekin, marka amerikano bat, eta ikindun testa dira, normali ingenero bat etortzen da bizikletakin, Ameriketatik, 3 prototipokin, margotu baik eta izen baik, eta normalian bidaiatzen dauen ingenieruak, ez da bizikleta hori diseinau, informazioa ez pasatzeko, edo ez egin baten, zure erabakixan, zure feedbacka baldintzateko, ez da? Orduan, normalian aztenga 2 edo 3 txurrundulari, eta testa 5 kilometroko portu bat igotzen du bizikleta basiekin, bizikleta baseak gaur egunean da nere etxeko bizikleta. Ni bizikleta honekin igoko nintzen, jetxiko nintzen, eta gaur hartuko nintzen bizikleta prototipo bat. Bizikleta prototipoak inigo, jetxi, eta geroakot, zurbin monkio bat moa nola, erantzututela hor, galderak. Ze bizikleta goeto, zela frenatzen dau, ze aldatuko zeke. Gero igotzen ez berriz, nire bizikleta basiekin. Jeizten ez, demute uste bigarren prototipo bat. Gero datu honak apuntu ikiot. 3. ikiot, eta gau bukaren ikiot, balorazio orokor bat bizikletiana. Ze aldatuko nien, ze guztai isaten geixau, bat eta bestia. Eta gure artean txernueleixak ezin informazioa partekatu. Orduan, bat goixan dagoenean bestia behian dago. Orduan, denboran gauz bat eta bestia ikusten, baina gure artean ezin du hitz egin. Eta hola bizikleta bakoitzak
test bakoitza egin da 3 hilabetean behin. Eta normalien egin da 3 eta 4 test artean, da urte eta erdi ostian bizikleta merkatuan jartzen da. Eta bizikleta merkatuan jarri aurretik, guk erabiltzen du, profesionalak, guk oin ja nire taldekiek, erabiltzen daue, eta gero merkatuan jartzen da. Orduan, bizikletat atzian ingenieritzako lan askoako, askotan datuekin manejatzen gau da, ez da, gizema batio urresti eta gero aporua da gure feedbacka probadore moduan feelinga, kurbatan sartzeko ondo dauen, azelerazioan, apurat ustartu inbia. Dana ez da datuak, batzutan da norbere feelinga eta orduan norberan instintua bai da. Eta, dauz batzutan adibidez, telemetria proba egiten du, dana bizikleta sensoriek inoten da, eta hortik ikusten du, bazte pasaboleken, oin gutxi anekdota moan honitzen izan, oin gutxi, oin jala, 6 hilabete, eta ingenieruak inoen lamina bat jarrein limitea. Eta euren hartzen hitze inoen, eta esan dozan ingenieru bat bestiai, markeleak enungo bizikleta doiela limitea, gure jakian undauen limitea karbonua utxi aurretik. Eta ni bizikleta zian geometrez berdina, junitzen ni bizikleta batekin, eta oso guztuen nintzen. Junitzen bigarnakin, eta zehozeoian ez zuela ondo. Eta jetxin nintzen, eta esan notan. Bizikleta hau itxeguztein, zehozeako txarra, ez, Markel, berdina dia geometriaz, normalien hori ezin dugu esan. Igo nintzen da, bizikleta hau zehose raro dia. Eta gaiz, ibil nintzen ordu pare bat, eta beha izan notan, bizikleta da apurtengoa. Eta esan notan, sekula ez da apurtu zazpi urtien zela apurtuko bizikletat. Bizikleta da apurtengoa. Igo ginen koldez, hor Monako onduan duen portu bat, jetxi ginen, bum. Eta azkelengo semaforan, krak, apurtu inzan. Eta ginen nintzen ingenieroa, eta esan notan, barkatu, baina bizikletea apurtu inda. Eta behak eukan bihar da botia eta lau tablera txokolate Wisconsinekoak, eta emunostan opari moan da, eskarrik asko, oin jabakin nuen dauen limitea bizikletiana. Orduan, askotan, dana neurtuta duen mundu hontan... Eskerrak semaforuen apurtu zola. Baina, etxeak buidien zan. Askotan, orduan, dan neurtuen limite hortan, esperientzia ondiok oso garrantzitsua, ezta? Eta orduan, azkenean, bizikleta baten balore erantzi horri esperientzia gemutia, ezta? Arlo pertsonalago batera salto eginaz, zuen lana, zuen taldea ikusi dugu. Bideo honetan golpeak ere jasoko zenituzten, ez zen izango erreza, adibidez, 28 urtekin erabakitza, txirrindula izan behar naiz, hori etxean esan egin behar da, lana utzi behar da, ze harri izan dituzue zuen bideo honetan, eta harri horiei nola egin diozue aurre? Nik uste dut, lehen esan du, niretzat kirola pasioa zen, eta 27 urterekin ja zure bizitzaren jabezara, zorionez, ni 19 urtekin joan nintzen gurasoen etxetik, eta egia da, txirrindulari izateko erabaki hori hartzeko, alde batetik behar izan nuen bikotearen babes guztia. Entrenatzaileak berak esan zidan talentua daukazu sinestu, egin alduzula eta noski erabaki horiek utxutxean ezin dira hartu eta txirrindularitzan esperientzia zeukaten pertsonek tesak egin zizkidaten eta datuak ikusita esan zidaten mundu mailako txirrindulari izateko potentziak garatzeko gaizara, beraz aurrera egin dezakezu, baina egia da askotan beldurrak izaten ditugula gure ametsei heltzeko, eta alaxe sentitu nuen, unibertsitatean bi karrera eginan euskan, lan fijo bat neukan, eta gurasoena joan nintzen, eta amari esan nion, bizikleta gainean zoriontsu nintzela, eta lana utzi nahi nuela, txirrindulari profesionalizateko, eta amak galdetu zidan da, zenbat txirrindulari profesional daude Espainian, da bat ere ez, izan zen erantzuna, ni hasi nintzen urteetan Joanes Omarriba bere ia da emaitza honenak egina zeuzka, baina errepedian, da Joanek ere Italian egin zuen bere ibilbidearen zati handi bat, beraz, askotan naiz da gurasoen babesa ez nuen izan, erabaki hura hartzeko, baina egia da, ama lagun izan ez banuen ere, aitak ez zuen ezer esan, baina bere konplizidadea izan nuela, eta, askotan bizitzan gauza interesgarriak bizitualizateko erabaki ausartak hartu behar direla, gero aurretik esan dudan bezala, nire kasuan eta Markelen kasuan berdin, presiopean zure bersiorik onena ematean jakin behar dela goi mailan, eta hor asko ikusi den niri presio hori gustatu egiten zitzaidan, eta uste dut barruan neukan guzti hori atera alnuela,
baina ezagutu ditut selekziokideak non kriston talentu fisikoa zeukaten, kriston maila fisikoa zeukaten eta tentsio horrek berak ito egiten zituen eta askotan ez zuten inoiz lortzen, merezi zuten emaitza, eta bueno, euren mundura eramaten badugu hori ere, askotan gaur egun sekulako formazioak dauzkazue, pilo bat dakizute, baina gero garrantzitsuena da, dakizuen guzti hori lanera eraman alizatea eta askotan ez dela gaitasuna bakarrik behar ikasteko edo entrenatzeko, baizik eta gaitasuna garrantzitsuak direla, ikasi duzun horrekin zer egiten duzun, edo entrenatu duzun hori lehiaketan ze puntutaraino eramaten dezun, ez? Eta askotan gure kasuan, nik garbi ikusi nuen aurreneko momentutik, gauza etzela bakarrik fisikoki lan egitea, baizik eta buruko gaitasunak kudeatzea zela garrantzitsua eta bueno, lehendabiziko momentutik psikologoen lanari emanien sekulako garrantzia zeren eta gauza etzen bakarrik fisikoki hobetzen joatea baizik eta bai taktikoki eta bai burua kudeatzen jakitea ezinbestekoa zela eta bueno, gaur egun esperientzia on asko izan ditut, txarrak ere, eta guztiei aurre egiteko ezinbestekoa izan da hori. Markel, zure kasuan, harri potolo batzuk izan dituzu bidean, horri aurre egiteko jarreragatik ere bazara ezagun, ez izen bat ere baduzu horren harira, zergatik bizipoz eta nola bizipoz? Egizan, ez tegizuek, 18 urte meretzi, ikusue, 18? Zemat urte hemen, jentiak? 18. Ni 18 urtekin prozesu gogor batetik netorren, igual batzuk jango zune bizitza, nire aitak alkoholan arazo batzuk eukien, da nik 18 urtean dukanian bere buruaz beste inen. Bere buruaz beste inen, suposatzen dago etxea ikizela eta zure aitak balkoitxik salto indagoenien ertzaina ditu bezatzula, eta horre jartotzu zure lekuan. Tontoa izia fatezatzu, eta 18 urtetik pasaik izan 28 eukitea. Eta ja, importantina ez da igual, ja, Instagramoko argazkisa ezein telefonoak otzun. Da, zela inbizun aurrea. Hori gutxi balitz, hortila urtera, barrabietako bizi eukinen, bi ebakuntza eukinen, 26 kimioterapia, eta 5%ko mugikortasun eukain espermatozoidiek. Eta, kontuten hartu da, nire emaztia, korregune emaztia neskalaguna zana, terrorismoan biktima dala, eta 4 urte eukanian bere aita tirokatu inela, orduan alaba eta seme bakarraga. Horre jartutzu ja, apur bat tesituran da situazioan, ze bizitza eukiosun, eta zela izango zure etorkizuna, eta seguramente 18 urtekin ja orduan ja, liaitzeko edo bide txarra hartzeko aukera eta gutxi gelikin da, ez? Bakitzulako etxeko egoria saiala. Bueno, behin biziai aurri notzanean, 2003an, argien neukan profesional gurenela izan, eta beti ukion ikusat jarrera nahiko baikorra, ezta? Ni beti kontaiketenean historia sekula ez gure izan inork neratik pena edo lastima sentitzea. Ni beti gauzak uste nahiko argi eukitela eta nahiko zorioneko sentiken ez, nahiz eta bizitzak makilka batzuk emundostan, bentzet bizitzako arazuei beti baikortasunez eta energia positiboakin aurrera inxat, eta orduan neta leki batzuk jarri nozten bizipoz nintzela, azken igual izaera batetik, ez da? Izaera batek normalian, ni beti zateot, konfort zona baten zauzenean zaiala kreatibidea garatzea. Hau da, hemen norbait bere karrera beha baldin badel ordainketan, astedukeretan lan ekin dagoelako, horrek seguramente nota hobiaketako eta gehiago balorako karrera aitak edo amak ordaintzen bau, ez? Orduan, askotan, konfort zona hortatik kanpora egon gaienok, seguramente ikasi du gehiago, konfort egoera hortan gauzena baino, ez? Orduan, nik hemendik animeko notzuen, bakoitza baldin kapaz bere eltzetik babak ateatzeko jau inditxek, lan itxeko eta baloratzeko gauza asko, hemendik urten eta lan mundura normalean zoezenean, seguramente gauza askoz gehiago baloroko zuelako, gurasoak hola bum, emunda baino, ez? Askotan, ni ez da ikostiente zaien, espero baietz, ze esfortzu suposten dagoen gurasoentzako, ez? Ikasketak emunal izateko langile familia normal batek gatozenean zenbat orduin bidean, gu egoteko keizie behira o pintxopoe behira, ez da keize, orduan nik ustot apur bat kontaio nindun atorren, jente jakiteko, segun hundi gatozen, horrekin bizko bai, apur bat balorian jarri eta jakiten hundi gatozen, zein garien,
Eta segurazki horrek baldintzatuko gauela gure etorkizuna, ezta? Gure izaera horrek arrazoi aurre egiteko eta baikortasunez bizitzen dauzen harri horreiri aurrera egiteko. Eskerrik asko aholko negatik. Nik galdera labur batzuk ditut haiei egiteko, baina aurrez esan zuen galderak ere ongi etorriak izango direla eta zerbait esan nahi baduzue, galdetu nahi baduzue, esku altxatzeko eta lasai asko galdera egiteko. Ez dakit prest zaudeten. Bestelanik hori, galdera labur batzuk egingo dizkizuet, bioi berdinak, nahi baduzuet luzatu erantzunetan, galderak laburrak izango dira. Eta zuek hori, esku altxa lasai asko eta bota zuen galderak. Galdera laburrekin hasteko. Zein da zuen lasterketa gustokoena? Joko olimpikoak, eta nola lau urtean behin izaten ziren, munduko txapelketa uste dut urteko lasterketarik garrantzitsuena eta potoloena izaten zela niretzat. Netza Flandiak itzulisa. Belgiken izan da Arbidetan, eta han bizitzen da zora horrexea. Bai. Taldekide bat? Zaila egiten zait, batekin gelditzea, Markelek esan duen bezala, askorekin partekatu izan dudalako, eta partekatu dudan bakoitzarekin, nola gauzak ikasi ditudan, uste zaila egiten zait izen bat ematea. Arrez gau. Ni txetxurrubera. Asko, lehirek zan dagoen, asko edukiot ezberdinak, bakoitzatik markadutzu, txirnulari bakoitzak gauza ezberdinagatik, baina txetxu izan tipo bat ingenieru esan, txirnure moan be aparta, eta bizitzako balore batzuk eukan nik asko ikasi nahi behakin, da horregatik netzat beti ereduet izan da. Garaipen bat? Garaipena, ez dakit batekin gelditzea, Europako txapelketa bat, munduko kopako garaipenen bat, horrelakoren bat, bai. Ni garaipen gutxiago eta azkenean bi garaipen makarriakot, baina nik uste niretzat garaipen importantien igual, iraziotenan baino, igual izango dela, eukit aukeria kirolari moan noiz bukatu zure kirol ibilbidea eta nun, eta zela, ezta? Eta aukera eukinean Donosti bukaketako, eta nik uste dut dira lan kirol bizitzako garaipen politena, ezta? Aukeria mutea 10 urteko ziklo batei bukaera emateko era hori aukeratu, eta gola urten izana. Gertutik bizi izan genuenok ere, gustoz bizi izan genuen egun bat izan zen, pixat kontatu, ze izan zen egun hori, ze aukera eman zizun taldeak Donostin bukatzeko kirol ibilbidea? Lehen ezan dagoen, 10 urtetan egon naiz kirol profesional, txirnulei profesionala izan naiz, azken 10 urteak Azarixan, talde amerikar baten, eta aukeri ukiot erabakileko nun erreti hau, eta erabakinen Donostin izatea, eta azkenean abuztuak iruan izan zen, jai bat antolatu zen, dokumental bat izan horri buruz, eta egiz zen, politia, ezta? Norbere etxian, hau da taldiak egun hortak egin ezten bizikletia, hor ikurrina hauz, hor aurreko erruan da atzian ebatzu dauz, normalian norbaitek garaipen balortzen dagoenean, edo norbaiten urtebetetzianean sukaldarixak tarta bat egin dago, eta ni beti irrintzi botate bat, orduan hor jarren dago when Radio Vasca calls it's time to ride, errudeatan, eta gero bizikletan dago idatzikia, nire taldiak eskatu noztean, lista atikiko nire bizitzen importanti izan ziren 25 pertsonana, eta lista atinen, eta hor dago idatzikia, arbide batzun gainean, arbideak simbolitzen dago lehen Flandiako itzuluri, dauz nire bizitzako talde danak idatzikia, eta dago biziposiba idatzikia, eta gero nire izen ez. Orduan, biziketa hori noztan egun hortako akarrik, eta norbere etxien bukaketia hola egizan pasada izan zen, eta segurazki beste ozen garaipenek ezingo hau bertan bizi izan dakua errepikatu ezta. Ingurunetik tiraka, bizikletan ibiltzeko toki bat, ingurune bat, ohiko leku bat? Ohikoa, nik geldituko nintzateke agian pistako txirrindularitzak munduan alderik alde eraman gaitu, eta ezagutu ditudan herrialde guztietatik batekin gelditzekotan, Zelanda berria izango litzateke, dudarik gabe. Inguruneagatik eta bertako pertsonen izaeragatik, eta nik egun ardurak ditut, ona lotzen hautena, baina semetxo badut eta gustatuko litzaiguke ere bagian bizitzako urte batzutak han bizitzeko esperientzia izatea, momentuan ametsa da, ez dakit, lortuko dugun egitea. Zuk atera duzu gaia,
txirrindulari eta ama izatea, Ez da erreza. ez da erreza, nola kudeatzen da hori, nun Ez dago da bat ere sekretua. erreza. Beti kontatu izan dut, nire kirol ibilbidea egin nuen, generoari bat ere begiratu gabe. Pistako txirrendularitzara iritsi nintzenean, emakume bakarra nintzen, selekzioan. Pilo bat ikasi dut, gizonezkoez inguratuta. Eurekin lan egiteko aukera izateak munduko emakume honenekin lehiatzeko aukera eman zidan, eta txirrendularitzara bueltatu nahi izan nuen, ama izan ostean esanez, ea gai naizen, ea talentua galtzen den, ama izan ostean, eta bizitu nuena ezen erresa izan, eta lehendabiziko pertsonan bizitu dudanez uste dut esan dezakedala ez dugu ez da talentu apur bat galtzen, baizik eta uste ez neuzkana baino gaitasun gehiago garatu behar izan nituen, bai antolatzeko eta bai gauzak aurrera eramateko, eta errealitatea izan zen, 13 urtetan egon nintzen selekziora bueltatu nintzela, eta jaso ninduten mundua eta bizitutakoa ez zera bat ere erreza izan. Baina, askotan kontatu izan ohi da, niri ez zidaten inoiz kontraturik jarri mahai gainean amatasunak kontratu hori moztuko zuen klausularekin. Hala izan bazen inoiz ez nuen sinatuko. Nire babeslei esker amatasuna guztiz errespetatu zuten eta babestu zuten, eta euren bultzadarekin erabaki nuen ama izan ostean bueltatzea. Eta, gero, benetako errealitatea bizi izan nuen, ze goi mailako kirolean edo zein aitzakia erabili zuten egoera hori saiesteko. Eta, gaur egun Joko Olimpikoetarako sailkapena itxi da. Nire puntuak urtebete ostean kadukatu ziren, bera selekzioak ezin izan zuen gehiago parte hartu. Eta aurtengo jokuetan ez da pistan emakumezko txirrindularirik izango, eta realitatea izan da, nahiago izan zutela proba ez klasifikatzea egoera desberdin bat ulertzearekin, eta esan nahi dute beste ikasketa potolo bat egon zen horren barruan, eta emakume bezala goi mailako kirolan momentu zaila bizitzatokatu zitzaidan, baino inongo momentutan ez nuen dudarik izan hartu behar nituen erabakiak hartzeko, eta beti lehentasuna izan zen aurra alboan izatea, eta orain pozik nago egin dudan ibilbidearekin eta pozik nago hartutako erabakiekin ere. Zorionak, tamalez badago bidea oraindik egiteko, Badago eskerra badagoen jentea zu bezalakoa, hor jarduten duena. Zuretzako zein da bizikletan ibiltzeko ingurune bat? Hemen Pirineoetan oso guzti bilkenez egitxe esan, eta mundu mailan leku kutxun bat Dolomita dira. Txirrindulari moan asko gozatu dut, eta turista moan beho naiz oin, abuztuan, eta oso edurzalia naiz, eta nire ametsa da, edurtuta eskiatzea bueltatzea, orduan egon izan leku politinetaiko bat izan leke. Gero bai hizkuntza hitz egiteko, igual italiano, eta bertan egiz esan oso bertakoa sentikenez. Nik azken galdera, ez dakit zuetako norbaitek baduen galderaren bat, prestatu duen, pentsatu duen, nik azkena, gero zu egitza, eta bestela txalo bero bat bi. Modalitate gustokoena. Zein modalitatetan zaudete eroso, zer gustatzen zaizu gehien? Bizikleta barruan? Zergatik. Pistan dudarik gabe, eta nik abiadura oso gustoko izan dut. Baina egia da, erlojuaren aurka, minutu baten azpiko potentzia horietan uste dut izan dela nire punturik indartsuena, eta beti hor oso eroso sentitu izan naizela. Askotan horrelako serietan all-in deitzen zaio, hau da, minutu batean eman daukazun guztia, eta hori da nire gorputzak hobekien erantzuten zuen esfortzua. Niretzat bai erlojupekotan eta klasiketan, ardieko klasikak oso gustokoako, tiparraldi nikin dena, Pairrube eta Flandeko itzulixa, eta egiz esan zorioneko izan naiz, uste dut hogeta baten, probatan parte hartu dutela, eta neta aldiki batek idazten ikustia bizi izan dut, Flandes da Rube, eta egiz esan umetan amets bazan, talde hortako parte izatea, eta egiz esan plazerra izan da. Ados, ez dakit, zuetako norbaite galderarik baduen, iruzkinik, ez dago komentariorik, orain daunea. Zuek ere zerbait gehitzeko baduzu, bota lasai, ez dugu denpora asko, baina... hau izan dena, zuentzako txalo hau.
Eskerrik asko Markel, eskerrik asko Leire, eta zuei mila esker horregotegatik. Ondo izan. Tenían, nonena da, como... Mekanika ingenieritzako graduko 3. mailako ikaslek zate, gaur PLD-en zuen proiektu aurkeztezue, zein proiektu? Indo kamioi bat, hartzeaena karga bat, jaso, gero mugitu ditzen da, eta gero botatzea beste leku baten. Nola izan da sortze prozesu hori, o nola indezuelan? Lehengo eta behin pixkan merkatua analizau ginen, gero kalkulu batzuk egin ginen lehengo baloketan, eta gero bigarren baloketan ja fabrikatzen hasi ginen. Eta gero automatizatu eta frobak egin, eta hemen gara. Zer nolako izan da holako proiektu erreal bat gauzatu ahal izatez, askotan klaseko teoria hortatik edo, praktikarako salto aitea eta gaina ikustea, realitateen gauzatu eta tangiblea den zerbait sortu zuela. Azkenean proiektu honetan karrera osoan ikasi egun dana praktikan jarri dugu, ez? Oin arte azkenean ez du gauza erreal sakonik egin, eta honekin dana praktikan jarri dugu eta bastante interesantia eta asko ikasi dugu. Gehiago ikastea ez da gauzak praktikara eramaten, sentsazio edo daukazuen? Azkenean praktikara baten, naiz eta lehengo eta bigarren mailan beste proiektu batzuk praktikora bideratu da ondian, baina hau azkenean errealitatera asko hurbildu da, eta gure ezagutzak bertan jarri ditu. Horretaz gain, Mondragon Unibertsitateak PBLD eguna ere antolatzen du, eta gaur aukazu aukera horrelako proiektu bat aurkezteko, ebaluatua izateko, nola bizizue horrelako egun bat? Azkenean da aukera bat erakusteko gukin dugun lana, ez? Eta jakitzeko ezagutza batzuk azkenean praktikan jarritza, jortzozu da odako gure kasuan kamioi automatizatu bat, eta hori, jendea erakusteko aukera bat. Primeran, eskerrik asko eta suerte gaurko egunen. Mila eskerre. Mekanikako ingenieritzako 2. mailako ikaslek zate, gaurko PBLD egun hontan, zein da zuek aurkezten dezuen proiektua? Hauk daukagun proiektua da zerratu sistema bat motobombaren energia aprobetxatuz. Egiten duguna da motobombak ura ibai batetik edo tokiren batetik hartzen du, eta hortik ura desplazatu egiten da turbina bat mugitzeko. Eta hortik aurrera transmisio sistema baten bitartez hor ikusi daitekena. Eta zein erronka edo jarri zizuen proiektua hau garatzeko? Zerratu sistema bikoitza izatea eta platoizko barrak moztea. Primeran, eta nolakoa izan da prozesua, pixka nola indezu lan edo nola ze metodologia, nola antolatu zeate, baina egikaritzeko proiektua? Metodologia POPBL metodologia izan da, eta egin duguna da lehenengo arazoa aztertu, bilatzea ea zelako lana egin den hau egin baino lehenago. Hortik irtenbide batzuk filtratu,
bat hautatu eta hortik aurrera lan egin hobekuntzetan eta faktori diferentzial bat bilatzen. Ze ikasi zuen prozesu hontan guzti hontan? Printzipioz ikasi duguna da pixkat mentalitate aldetik nola bilatu behar ditugun gauzak pixkat kriterio bat garatzea eta hortik aurrera berrikuntza aldea edo sustatu egin dugu. Eta bukatzeko ze alderdion, ze onura ikusteizkio zuen proiektu erreal bat gauzatzea, ez? Azkenen oain PBL metodologiakin hori da, proiektu erreal bat gauzatzeko aukera izatea, ze onura dauzka? Bi onura mota desberdintzen ditugu. Lehenengo, egin ditugu hobekuntzak beste arlo batzuetara estrapola daitezke, eta gero, ideia berez, zerratu sistemaena, erabil daiteke, ez dakit, edozein tokitan ibai bat izan edo ez dakit. Bizitza errealen ere erabili daitekela, ez da? Bai, hori da. Primeran, eskerrik asko eta zorte hon gaur. Zuei. Ingenieritza mekatronikoko bigarren mailako graduko ikaslek zeate bai, zein da zuek garatu duzuen proiektua? Egin genuen proiektua da azken baten kaiak bat egiteko makina eta materialak eta prozesu analizatuta gero rotomolde makina bat egin dugu. Eta makina beha da parte mekanikoa daka, hau da guk genuen diseinu mekanikoa fabrikatu dugu eta ensamblatu dugu, eta bestaldetik parte elektrikoa eta elektronikoa. Makina hau kontrolatzeko eta elikatzeko sistema guztia. Prozesua nolako izan da sortze prozesu hori? Lehenengo 6 hilabetean egin genuna da azken baten diseinu mekanikoa, elektrikoa, dana izan zen ideazioa, eta bigarren 6 hilabetekoan ja lehenengo zatiko parteak konfirmatuta gero eta adituekin ikusita gero, egin genuna da fabrikazioa beha garatu eta ja ejekuzioa. Lehenengo zati izango litzateke ideazioa, 6 hilabete, eta bigarren zatia ejekuzioa. Prozesu hortan guztien, ze ikasi zue o zerkin gelditzea? Azken baten proiektu oso izan dela, ez? Urtebeteko proiektua izan da eta ikusi eguna bai lehenengo zatian da bai bigarren zatian 5 asignatura izan da, asignatura guztiak garatu ditugula proiektuan eta asignatura guztietan emandako kontzeptuak sartu direla proiektua aurrera eramateko orduan. Gaur PBL-dei egun hontan aukera aukazue proiektua aurkezteko, tangibilizatzeko aukera aukizue eta gaur aurkeztekoa ere. Ze garrantzia ematei zue proiektu errealakiteko aukera aukitzeai? Nik uste dut oso da, aukera emateko guk egindako lanak ikusteko noraino balio duen eta jendei demostratzeko bigarren urteko proiektua izan arren dagoeneko emandako ezagutzak zertarako balio dezaketen. Primeran, eskerrik asko eta zorte hon gaur. Eskerrik asko.
Reatenean, honena da, como... Mekanika ingenieritzako graduko 3. mailako ikaslek zeate, gaur PLD-en zuen proiektu aurkeztezue, zein proiektu? Ba, indou kamioi bat, atzeaena karga bat, jaso, gero mugitu ditzen da, eta gero botatzea beste leku baten. Nola izan da sortze prozesu hori, o nola indezuelan? Lehengo eta behin pixkan merkatua analizau ginen, gero kalkulu batzuk egin ginen lehengo galoketan, eta gero bigarren galoketan ja fabrikatzen hasi ginen. Eta gero automatizatu eta frogak egin, eta hemen gara. Zer nolako izan da horako proiektu erreal bat gauzatu ahal izatez, askotan klaseko teoria hortatikan edo, praktikarako salto aitea eta gaina ikustea, realidaden gauzatu eta tangiblea den zerbait sortu zuela. Bai, azkenean proiektu honetan karrera osoan ikasi egun dana praktikan jarri dugu, ez? Oin arte azkenean ez du gauza erreal sakonik egin, eta honekin dana praktikan jarri dugu eta bastante interesantia eta asko ikasi dugu. Gehiago ikastea ez da gauzak praktikara eramaten, sensazio edo daukazuen? Bai, azkenean praktikara ebaten, naiz eta lehengo eta bigarren mailan beste proiektu batzuk praktikora bideratu da ondian, baina hau azkenean errealitatera asko hurbildu da, eta gure ezagutzak bertan jarri ditu. Horretaz gain, Mondragon Unibertsitateak PBLD eguna ere antolatzen du, eta gaur aukazu aukera, horrelako proiektu bat aurkezteko, ebaluatua izateko, nola bizizue horrelako egun bat? Bai, azkenean da aukera bat erakusteko gukin dugun lana, ez? Eta jakitzeko ezagutza batzuk azkenean praktikan jarritza, jortzozu da odako, gure kasuan kamioi automatizatu bat, eta, hori, jendea erakusteko aukera. Primeran, eskerrik asko eta suerte gaurko egunen. Eskerre. Mekanikako ingenieritzako 2. mailako ikaslek zeate, gaurko PBLD egun hontan, zein da zuek aurkezten dezuen proiektua? Hauk daukagun proiektua da zerratu sistema bat motobombaren energia aprobetxatuz. Egiten duguna da motobombak ura ibai batetik edo tokiren batetik hartzen du, eta hortik ura desplazatu egiten da turbina bat mugitzeko. Eta hortik aurrera transmisio sistema baten bitartez hor ikusi daitekena. Eta zein erronka edo jarri zizuen proiektua garatzeko? Zerratu sistema bikoitza izatea eta platoizko barrak moztea. Primeran, eta nolakoa izan da prozesua, pixka nola indezue lan edo nola ze metodologia, nola antolatu zeate, baina egikaritzeko proiektua? Metodologia POPBL metodologia izan da, eta egin duguna da lehenengo arazoa aztertu, bilatzea ea zelako lana egin den hau egin baino lehenago. Hortik irtenbide batzuk filtratu, bat hautatu eta hortik aurrera lan egin hobekuntzetan eta faktore diferentzial bat bilatzen. Ze ikasi zuen prozesu hontan guzti hontan? Printzipioz ikasi duguna da pixkat mentalitate aldetik nola bilatu behar ditugun gauzak pixkat kriterio bat garatzea. Eta hortik aurrera berrikuntza aldea edo sustatu egin dugu. Eta bukatzeko ze alderdion, oze onura ikuste izkio zuen proiektu erreal bat gauzatzea, ez? Azkenen oain PBL metodologiakin hori da, proiektu erreal bat gauzatzeko aukera izatea, ze onura dauzka? Bi onura mota desberdintzen ditugu. Lehenengo, egin ditugu hobekuntzak beste arlo batzuetara estrapola daitezke, eta gero, ideia berez, zerratu sistemaena, erabil daiteke, ez dakit, edozein tokitan ibai bat izan da edo ez dakit. Bizitza errealen ere erabili daitekela, ez da? Bai, hori da. Primeran, eskerrik asko eta zorte hon gaur. Zuei. Ingenieritza mekatronikoko bigarren mailako graduko ikaslek zeate, bai? Zein da zuek garatu dezuen proiektua?
egin behar genuen proiektua da azken baten kaiak bat egiteko makina, eta materialak eta prozesu kanalizauta gero, roto molde makina bat egin dugu. Eta makina beha da parte mekanikoa daka, hau da, guk genuen diseinu mekanikoa fabrikatu dugu eta ensamblatu dugu, eta bestaldetik parte elektrikoa eta elektronikoa. Makina hau kontrolatzeko eta elikatzeko sistema guztia. Prozesua nolako izan da sortze prozesu hori? Lehenengo 6 hilabetean egin genuna da azken baten diseinu mekanikoa, elektrikoa, dana izan zen ideazioa, eta bigarren 6 hilabetekoan ja lehenengo zatiko parteak konfirmatuta gero eta adituekin ikusita gero, egin genuna da fabrikazioa beha garatu eta ja ejekuzioa. Lehenengo zati izango litzateke ideazioa, 6 hilabete, eta bigarren zatia ejekuzioa. Prozesu hortan guztiun, ze ikasi zue o zerkin gelditzea? Azken baten proiektu oso izan dela, ez? Urtebeteko proiektua izan da, eta ikusi eguna bai lehenengo zatian da, bigarren zatian 5 asignatura izan da, asignatura guztiak garatu ditugula proiektuan, eta asignatura guztietan emandako kontzeptuak sartu direla proiektua aurrera eramateko orduan. Gaur PBLB egun hontan aukera aukazue proiektua aurkezteko, osea, tangibilizatzeko aukera aukizu eta gaur aurkeztekoa ere. Ze garrantzia emate diozue proiektu errealakiteko aukera aukitzeai? Nik uste dut oso da, aukera emateko guk egindako lanak ikusteko noraino balio duen eta jendei demostratzeko bigarren urteko proiektua izan arren, dagoeneko emandako ezagutzak zertarako balio dezaketen. Primeran, eskerrik asko eta zorte hon gaur. Eskerrik asko.
Tenían, no ni nada como... Mekanika ingenieritzako graduko 3. mailako ikaslek zeate, gaur PLD-en zuen proiektu aurkeztezue, zein proiektu? Indo kamioi bat, hartzeaena karga bat, jaso, gero mugitu ditzen da, eta gero botatzea beste leku baten. Nola izan da sortze prozesu hori, o nola indezuelan? Lehengo eta behin pixkan merkatua analizau ginen, gero kalkulu batzuk eta inginuan lehengo baloketan, eta gero bigarren baloketan ja fabrikatzen hasi ginen. Eta gero automatizatu eta frogak egin, eta hemen gara. Zer nolako izan da holako proiektu erreal bat gauzatu ahal izatez, askotan klaseko teoria hortatik edo, praktikarako salto aitea eta gaina ikustea, realidaden gauzatu eta tangiblea den zerbait sortu zuela. Azkenean proiektu honetan karrera osoan ikasi egun dana praktikan jarri dugu, ez? Oin arte azkenean ez du gauza erreal sakonik egin, eta honekin dana praktikan jarri dugu eta bastante interesantia eta asko ikasi dugu. Gehiago ikastea ez da gauzak praktikara eramaten, sensazio edo daukazuen? Azkenean praktikara baten, naiz eta lehengo eta bigarren mailan beste proiektu batzuk praktikora bideratu da ondian, baina hau azkenean errealitatera asko hurbildu da, eta gure ezagutzak bertan jarri ditu. Horretaz gain, Mondragon Unibertsitateak PBLD eguna ere antolatzen du, eta gaur aukazu aukera horrelako proiektu bat aurkezteko, ebaluatua izateko, nola bizizue horrelako egun bat? Azkenean da aukera bat erakusteko gukin dugun lana, ez? Eta jakitzeko ezagutza batzuk azkenean praktikan jarritzea, jortzozu da odako, gure kasuan kamioi automatizatu bat, eta, hori, jendea erakusteko aukera. Primeran, eskerrik asko eta suerte gaurko egunen. Eskerre. Mekanikako ingenieritzako 2. mailako ikaslek zeate, gaurko PBLD egun hontan, zein da zuek aurkezten dezuen proiektua? Guk daukagun proiektua da zerratu sistema bat motobombaren energia aprobetxatuz. Egiten duguna da motobombak ura ibai batetik edo tokiren batetik hartzen du, eta hortik ura desplazatu egiten da turbina bat mugitzeko. Eta hortik aurrera transmisio sistema baten bitartez hor ikusi daitekena. Eta zein erronka edo jarri zizuen proiektua hau garatzeko? Zerratu sistema bikoitza izatea eta platoizko barrak moztea. Primeran, eta nolakoa izan da prozesua, pixka nola indeztu lan edo nola ze metodologia, nola antolatu zeate, baina egikaritzeko proiektua? Metodologia POPBL metodologia izan da, eta egin duguna da lehenengo arazoa aztertu, bilatzea ea zelako lana egin den hau egin baino lehenago. Hortik irtenbide batzuk filtratu, bat hautatu eta hortik aurrera lan egin hobekuntzetan eta faktori diferentzial bat bilatzen. Ze ikasi zuen prozesu hontan guzti hontan? Printzipioz ikasi duguna da pixkat mentalitate aldetik nola bilatu behar ditugun gauzak pixkat kriterio bat garatzea. Eta hortik aurrera berrikuntza aldea edo sustatu egin dugu. Eta bukatzeko ze alderdion, ze onura ikusteizkio zuen proiektu erreal bat gauzatzea, ez? Azkenen oain PBL metodologiakin hori da, proiektu erreal bat gauzatzeko aukera izatea, ze onura dauzka? Bi onura mota desberdintzen ditugu. Lehenengo, egin ditugu hobekuntzak beste arlo batzuetara estrapola daitezke, eta gero, ideia berez, zerratu sistemaena, erabil daiteke edozein tokitan ibai bat izan edo ez dakit. Bizitza errealen ere erabili daitekela, ez da? Bai, hori da. Primeran, eskerrik asko eta zorte hon gaur. Zuei.
Ingenieritza mekatronikoko bigarren mailako graduko ikaslek zate bai, zein da zuek garatu duzuen proiektua? Egin behar genuen proiektua da azken baten kaiak bat egiteko makina eta materialak eta prozesuak analizatuta gero rotomolde makina bat egin dugu. Eta makina beha da parte mekanikoa daka, hau da, guk genuen diseinu mekanikoa fabrikatu dugu eta ensemblatu dugu, eta bestaldetik parte elektrikoa eta elektronikoa. Makina hau kontrolatzeko eta elikatzeko sistema guztia. Prozesua nolako izan da sortze prozesu hori? Lehenengo 6 hilabetean egin genuna da azken baten diseinu mekanikoa, elektrikoa, dana izan zen ideazioa, eta bigarren 6 hilabetekoan ja lehenengo zatiko parteak konfirmatuta gero eta adituekin ikusita gero, egin genuna da fabrikazioa beha garatu eta ja ejekuzioa. Lehenengo zati izango litzatek ideazioa, 6 hilabete, eta bigarren zatia ejekuzioa. Prozesu hortan guztiun, ze ikasi zue o zerkin gelditzea? Azken baten proiektu oso izan dela, ez? Urtebeteko proiektua izan da eta ikusi eguna bai lehenengo zatian da bai bigarren zatian 5 asignatura izan da, asignatura guztiak garatu ditugula proiektuan eta asignatura guztietan emandako kontzeptuak sartu direla proiektua aurrera eramateko orduan. Gaur PBLDI egun hontan aukera aukazue proiektua aurkezteko, tangibilizatzeko aukera aukizu eta gaur aurkeztekoa ere. Ze garrantzia emate jozue proiektu errealakiteko aukera aukitzeai? Nik uste dut oso ondo, aukera emateko guk egindako lanak ikusteko noraino balio duen eta jendei demostratzeko bigarren urteko proiektua izan arren dagoeneko emandako ezagutzak zertarako balio dezaketen. Primeran, eskerrik asko eta zorte on gaur. Eskerrik asko.
igual geuk ikusiko ze feedback dagoen, ez luzatzen oso taino badoz... Nik dugu txalo bero bat eta fuera. Oso taino badoz, pues... Venga, a ver, va. Ya está disolto hasta ahora. Venga. Zego jaleo bat. Seguixeko txigito dira gaben, así que... Igual, barkatu izu, igual. Ez, nazieran, komuna egultateko azkiza igual ekutu. Barkatu, Zela, horrekin gerrek esko. Nunda hon jaino zu. Atera eta ezkerreta. Terditan. Tranquilite.
Horreaten nian, nonena da, como... Mekanika ingenieritzako graduko 3. mailako ikaslek zeate, gaur PLD-en zuen proiektu aurkeztezue, zein proiektu? Ba, indo kamioi bat. Esan dute, hau terditako derrekoa. Sartu jo...
Mondragon Unibertsitatean laguntza eta finantzazio programa zabala eskaintzen dizugu, zure egoera ekonomikoa ez dadin izan gurekin ikasteko oztopo bat. Programa zabal honen barnean aurkitzen dira Eusko Jaurlaritzako eta Espainiako Ministerioko beka ofizialak, baina baita Bekabide programa ere, Mondragon Unibertsitatearen finantzazio programa propioa. Bekabide programarekin, Mondragon Unibertsitatean ikasleen eta beren familien egoera ekonomikoetara egokitzen ditugu ordainketak. Arazo ekonomikoak ez daitezen unibertsitatean ikasteko traba izan. Mondragon Unibertsitatean ikastea suposatzen dituen gastuak kontutan hartuz eta familia bakoitzaren egoera ekonomikoa aztertuz, ordainketa plan pertsonalizatuak definitzen ditugu. Formazio dual programari esker, gure ikasleek lanat ikasketak uztartzeko aukera dute. Honek beraien ikasketak finantzatzeko aukera ematen dielarik. Bekabide programaren baitan dauden ikasleek lehentasun. Dute programa hontan sartzerako orduan. Hau guztia, lehendabiziko egunetik hasita eta inongo interesi gabe. Familiak inongo konpromiso gabe gerturatu zaitezkete informazio gehiago eskatzera. ¿Quieres conseguir 3 ámbitos de conocimiento en una ingeniería? En esta ingeniería multidisciplinar trabajarás técnicas y conocimientos de mecánica, electrónica y automatización. Este grado se ofrece en 2 campuses, en Arrasate y en Bilbao, en Zorrozaurre. Puedes acceder al grado de Ingeniería Mecatrónica de 2 maneras, desde un ciclo formativo de grado superior o después de cursar el bachillerato. Si has realizado un ciclo formativo de grado superior, se te reconocerán 60 ECTS, así que la duración del grado será de 3 años. Si vienes del bachillerato, te graduarás en 4 años. Aprenderás a través de proyectos, dando soluciones reales a problemas reales. Al ser una ingeniería dual, conocerás muy de cerca la realidad de la empresa. Trabajarás mientras estudias, aplicando los conocimientos teóricos y prácticos adquiridos en la universidad en el entorno real de la empresa. Hay un programa común donde participan los tutores de la Universidad de Mondragón junto con los tutores de Mondragon Assembly, donde se define un poquito el proyecto para el estudiante y las fases de desarrollo según el nivel en el que se encuentre la universidad, en qué grado esté. Tenemos 9 estudiantes del grado de mecatrónica, 5 del año pasado y 4 se acaban de incorporar. Y un poco la dinámica que utilizamos con los estudiantes de grado en modalidad dual es que se incorporan en Mondragon Assembly dentro de un equipo de trabajo. De esta manera tendrás un contacto directo con la empresa, lo que te permitirá, una vez finalizado el grado, continuar con tu carrera profesional en la misma. Al terminar el grado, tendrás 2 años de experiencia profesional y serás capaz de trabajar en diferentes sectores, entre otros, industria de bienes de consumo, máquina-herramienta, aeronáutica, ferroviario. Ven y responde a los futuros retos industriales que tiene la sociedad. Aukeratu dute Mondragon Unibertsitatea online egiteko aukera emoten doztelako, eta nire kasuen behintzet horregaitik espalitz ezingo neuke ikasketarik egin, eta horregaitik oso eskartuten hau. Nik asko eskertzen dutena Mondragon Unibertsitatetik da gehien bat irakaslearekiko dekoten tratu personal hori eta hurbileko tratu hori, ez? Horrek motibatzen nau gradue aurrera ataratzeko eta ikasketetan aurrera egiteko. Seihileko bakoitzan lehenengo zatin, dauzati lektiboa, bertan klase jasotzen ditugula, eta horren ondoren dauzati praktikoa dela klasen ikasi deuna praktikan jartzea.
Eta nire kasu mintzat oso garrantzitsu iruditzen zait, oso interesantea, enpresakin egoten gehala lanen, eta hola proiektu asko zerrealagoa da. La relación con los alumnos y con la universidad fue muy buena, fue fluida, fue flexible, fue rápida y fue muy enriquecedora. Los alumnos hicieron muy buenas propuestas, frescas, que es lo que buscábamos nosotros, y la puesta en escena con las imágenes que nos presentaron, el trabajo que había por detrás, realmente profesional. Había un trabajo muy profesional y mucha dedicación y valorable. Para nosotros fue muy enriquecedor por la cantidad de ideas nuevas que surgieron. Laugarren mailan gradu amaierako proiektua burutze dugu, eta gure kasun DBZ eta Diseinu Berrikuntza Zentroko ikerketa talde baten gaude, ordnantzako proiektu bat burutzeko. Laugarren mailan proiektu errealak burutze ditugunez, lan mundua gertutik ezagutu dugu. Los proyectos que tiene la Universidad de Mondragón con Orona al final nos ayudan a cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor, visualizar nuevos conceptos, tener ideas frescas y apoyarnos en la creatividad que tienen. Eguerdion, eta ongi etorri guztioi bigarren hitzaldi edo solasaldi honetara. Lehen Markel Irizar eta Leire Olabarri esan ditugu gurekin, eta bigarren saio honetarako Zuhaitz Gurrutxaga izango du gurekin. Zuhaitz, realean jokatzen ari zela egin zen esan dezagun, gero beste hainbat futbol taldetan aritu zen, eta gaur egun gehienok telebistan ikusiko dugu, edo ikusten dugu astero, nahiz eta aurrez beste gauza batzuk ere egin dituen. Beraz hasteko txalo bero bat eta eskerrak hona etortzearren. Eskerrik asko. Nik galdera batzuk prestatu ditut gaurko, asko jota ordu betez izango gara bertan, baina lasai asko altxa eskua eta eskatu txanda eta egin nahi dituzuen galderak, iruzkinak eta barrak, lotxari gabe. Zuhaitz, aurrean telefonoz komentatzen dizun, pixkat planteamendua zela kronologikoki bidai bat egitea, egin dituzun gauza desberdinak aipatuz, eta horren berri emanaz, pixkat ikustea zure esperientzia horrek zer eman dizun da, zer esan dezakezun ingenitzako ikasle hauentzako. Beraz, hasteko, ezagun realean egin zinen, futbolari lanetan, nola gogoratzen dituzu garai haiek, zer azpimarratuko zenuke? Ongi etorri eta agien ez da ordu bete izango, ikusten badugu aspertu zeatela 40 minutu utziko dugu. Nik 19 urtekin egin nun debuta realean, uste dut 19 urte dauzkazuela gutxi gora bera. Eta oroitzen dudana da, egia esan sufrimendua, gozamen gutxi. 19 urtekin pasatu nintzen inok ez ezagutzetik, Gipuzkoan nolabait ezaguna izatera, eta astero igandero Gipuzkoar gehienek ni epaitzera ongi jokatzen manuen ero gaizki. Eta horrek presio asko ekartzen zuen, eta egia esan oroitzapena dira denak sufrimenduzkoak edo urduritasunanak. Uste dut adin horrekin, zuen adinakin olako presio bat jasateko, txengo dugu, txalo batekin hartuko ditugu. Hasi bere gauda eske lasai. Sin más. 19 urtekin ustot oso gaztea dela bat, olako presio bat jasateko, astero 30.000, 40.000 pertsonan aurrean aritzeko, ni gaina defentsa nintzen, eta beti beldurra naukan kagada bat egiteko, faiatzeko, gol bat neratean, penaltin bat, eta beti sufritzen nuen, beti nervioso nengoen, ustot, heldutasun falta naukalako, ez dakit, momentu hortan ere lagunak, zure adinekoak, Elgoibarren nere herrian juergan ari ziren bitartean, ni hainitzen hotel baten sartuta asteburu guztia, eta gero responsabilidade hori hartzen, ezta? Eta horregatik oroitzapenak dira, pixkat, sufrimenduzkoak. Baina, gauza honak ere bazituen. Adibidez, egunean lan ordu gutxi, 2 ordu egiten ditu lan, 2 ordu eta erdi dutxa kontatuzkero, hori gauza hona zan, diru asko irabazten zan,
Eta batez ere, gauzarik onena zan, diskotekatara joateko ez gendula kolarik egiten, beti sartze ginela zona bipetik. Beraz, gauza honak ere bazituen, futbolan kanpora, baina futbol barruan egia esan, nero horitzapena dira, pixka sofrimenduzkoak. Segi, pasa. Honi betxalo. Bravo! Luze, txalo. Beranduago etorri zaten nontzako, zuaitza batzen ari zen nola gogoratzen dituen sufrimenduzko urte bezala futbolean egindako haiek. Hala ere, 2013 arte jardun zenuen futbolean, futbola gustatzen zaizulako ere izango da, ez? Bere alde, hiru alde on horiek aparte. Bueno, egia esan da lan bat zelako ere usteko zaila zena. Esan bezala ordu gutxi lan egunean eta diru on bat. Nori izan behar nionez, sufritzen ari nez da futbola utziko dut oso zaila zan. Inok ez zuen ulertuko eta horregatik egon nintzen. 15 urtez. Gustatu, aurra nintzen asko gustatzen zitzaidan futbola, baina presio hortara iritsi nintzenean, etzen hain divertigarria. Presio hori kudeatzerako orduan, zer egite zenuen? Bazen dituen taktikak edo laguntza jaso zenuen edo taldearen babesa? Eske hori da problema, 19 urtekin ez daukazula armarik horri aurre egiteko. Orain 39 euskat, pentsatzen dut orain hartuko banu hori, momentu hori, lehenengo mailan jokatzea, bestera batera gestionatuko nuen, baina 19 urtekin ez daukazu armarik lagundu nork zer esango duzu klubean. Psikologoa behar duzula, ez daukazu armarik, eta ustot gaur egun ere ez dauzkatela, eta ez egitzen zaie 19 urteko gazteeri, lehen mailan ez egitzen zaie kriston heldutasuna, ongi jokatu esatela, presioa jasan, gero prentxaurroko atera eta gainera hitzonak esan ditzatela, ez? Ez beti gauza bera esaten dute, 19 urte euskate, ez esango dute. Ez daukazu armarik adin horrekin horri aurre egiteko, beraz, triunfatzeko adin horrekin ere ni beti pentsatu izan dut, bi aukera daudela, edo oso heldua izan eta gutxi dira hola, edo inkonstiente bat izan. Hau da, berdin da, erdi kanpotik botako dute golera tiro bat, ze faiatzen badot, inkonstentzia daukat eta ez naiz konturatzen ze kritika aukiko ditudan edo inkonstente bat. Ez ditut izenak esango, baina batzuk okurritzen zaizki lehenengo mailan, triunfatu dutenak 16, 17, 19, 20 urtekin, ez heldua zirelako baizik eta ez dut izenik esango, ezta? Grabatzen ari eraz. Ez dut izenik esango, baina, badaude, bai realean, bai atletiken, ikuste dituzula debutatutela 17, 18, 19, 20 urtekin, eta baloia eskatzen zuten. Zelaira urten, nola da posible, ni eskutatzen nintzen, aurkarian atzean, niri ez pasatzeko baloia, faiatzeko beldurra batik. Jende hori ikustu denean, admiratzen dut, eta ez da heldua direlako, gero prentxaurrekoan ikusten da oso helduak ez direla, edo liatzen dituztenekin. Baina batean, ateratzen dira Samamesen lanoetan, 19 urte dituzte, penalti badago eta berai egotan nahi dute. Ni penalti bat zegoenean, alik eta urrunen egelitzen nintzen, badazpa ez tokatzeko niri botatzea. En fin, oso heldua edo inkonstiente bat, da nien nintzen ez bat eta ez beste. Horregatik ez nuen triunfatu. Bueno, triunfatu. Hortatik bizi izan nintzen, baina... Relatiboa da hori. Futbola utzi eta esan dezakegu ordutik sorkuntza lanetan ari zarela, hainbat gauza egin dituzu bide horretan. Zein izan da pixkat bidea, zergatik jo zenuen sorkuntzara, esan duzu presio hori jasatea zela futbolaren alde ilunena, baina oholtzan ere, fokoa daude, publikoa dago, kritika dago, komponente hori bertan daukazu oraindik ere. Gauza da, lehen esan bezala, futbolean denbora libre asko neukan. Egunean 2 ordu lan egiten genuen. Gaur egun gehiago dituzte, bideoak ikuste dituzte, eta hola, baina gure garaian, zorionez, 10etan zubietara jute zinean, eta 12etan etxean zen den. Eta, orduan ordu asko libre, aukera zen, ingenieritza bat ikastea, baina, enun egin. Denbora bete behar nuen, eta pentsatu nuen gitarra jotzen ikastea. 20 urtekin realean ari nintzela. Ikusten nu, akordo batzu joten nakizkila,
eta gero melodia batzuk egiten bai, eta nik uste dut egia esan, eta hasi nintzen realean ez jokatzen. Futbolean hasieran oso ezagun egin nintzen, ze lehenengo partidutan gauza honak egin nitun, baina pixkanaka gero ez ezagunago, eta nik uste dut, eta hau hola aitortu behar da, uste nahi nula futbolista berezi bat izan, atentzioa pixka deitu. Futbolista kantante. Badago presidente bat, eta zitzaion gezki joan, futbolista kantante Julio Iglesias izan zen. Julio Iglesias Real Madrideko portero izan zen, igual ez da zu jakingo. Igual ez dakizuen orden Julio Iglesias. Vale, baspa. Meme asko daude bere. Vale. Bueno, eta pentsatu nun, futbolista espezial bat izan nahi dut, futbolista kantante, eta horregatik hasi nintzen kantuan. Neutziko ditu sartzen. Pasa. Bai, hori. Protokolarioak, txaloak. Bueno, hoxe, eta futbolan ari nintzen bitartan, kantuak egiten hasi nintzen, futbolista cantante esan bezala, jendeak esatezian erdera esatezian, ya haces bastantes cantadas en el campo y a cantar ahora. Eta hasi nintzen kontzertuak ematen, lotxagabe, nakizkin lau akordekin egin nituen 12 kantu, eta hasi nintzen kontzertuak ematen, inkonstentzia pixkatekin hor bai, eta jendeak etortzezan ikustera, baina gertatzezan kantutik kantura letra esplikatzen hasten nintzela. Nundin horrez joan, desamore bat, maitasun bat, eta jendeak, bai, pegatin hori zer da? Gaur eguneko kamiseta dira, eguneko kamisetak. Eta Euskal Telekoako zira. En fin, kontzertuak ematen hasi nintzen, gutxi gora berakoak, esan talento handia ez neukan musikan, baina letra esplikatzen hasten nintzenean, konturatzen nintzen jendeak atentzio gehiago jartzen ziala, kontatzen nuenean, kantatzen nuenean baino. Osea, kontakizunean jendea atento zegoen, hasten nintzen kantatzen, ara begira, ez tekiz zer, nik kaso. Eta pixkanak hasten nintzen gutxiago kantatzen eta gehiago kontatzen. Eta bukatu zan hori, bukatu nuen gitarra usten eta monologo bat egin nuen. Eta ja monologista bezala hasten nintzen, eta hor bai, jendea etortzen ikustera, sarrera ordaintzen zuen gainera, eta hor funtzionatzen hasi zen gauza. Eta monologoak funtzionatzen hasi zirenean, telebistako norbaitek ikusten duen, ETV-ko norbaitek, eta deitu ninduen programa bat grabatzeko, eta ordutik uztartzen ditut, ja musika ez, musika utzi nun. Musika utzi nun batez ere, kontzertu bakoitzeko 200 bat euro galtzen dituen. Eta esan rentablea. Zertan? Bueno, bakizu, kartelak nik ordaintzen dituen, ni pegatzen dituen, humilda. Eta musika utzi nun, ze hortik ez nun bide handirik aterako, eta oin monologista eta aurkezle bezala bizimodu ateratzen dut, baina pixkat hortik etorri zan dinamika. Futbolista espezial bat izan nahi nuen, ero jendeak pixkat niri begiratzea, ero atentzia deitzea. Tristea da hola esatea, polita holitzak historia romantikoa bat kontatzea, baina hola izan zen. Evoluzio hortan, futbola, gitarra, monologoak, azkenean etengabe eraldatzen aritu izan zara, gaur egun ere telebista, ederra da, baina krudela ere, hau da audientziak espada dute funtzionatzen kalera. Beldurra ere ziurgabetasun horri, izango zaio eta nola aurre egite zaio horri? Badakit gero beste galdero daukazularako zerbaitentzat, futboleko garaiak zerbaitetako balio izan dian, talde lanak eta bar, egia esan ez. Balio izan diana futboleko garaia da, 19 urtekin, 30.000 personan aurreko presio horrek, jasan ezin nuen presio hori, orain, ez nahi zurduri jartzen eskenatoki baten, edo ez dakit nola esan, dana relatibizatzen dut. Eskenatoki baten jarri eta 200 pertsona baldin badaude, ez dakit, 30.000 pertsona egon zizkit txistua jotzen, al unisono, edo Kadizen behin 12.000 pertsona unisonoan, gurruxaga, io de puta. Egia da, esperientzia hori bizita gero, ze gertatu daiteke gaur hemen, edo monologo baten, ez jendeak barrez egitea, edo relatibizatzen dut askoz gehiago, adina ere gehiago daukadalako, baina orduko ura oso gogorra izan zelako, edo oso presio handia, eta oraingoa, telebistan, audientzia, ez dakit, dena relatibizatzen dut. Balio izan zian horrek, gaur egun gauzak askoz lasaiago hartzeko. Oholtzan egiten duzun disiplinen artean, zein da gehien gustatzen zaizuna, non zaude erosoen, ulertzen dugu gitarra ez dela oso lagun, egun. Baina evoluzioa ikusita, aurrera begira zer probatzea nahiko zenuke, nun ikusten duzu, zertarako prest? Nire burua ikusten Nik ditu duzu zintudan hona etortzeko, bai, aurrera.
Normalean ez joaten gauza askotara, baina neure ikusten dut monologista bezala, bakarrizketalari bezala, gainera ez daude asko Euskal Herrian, kompetentzia gutxi dago, bizimodu aurreratatzeko, ez dago euskeraz gutxi daude, honek ez ditut ezautzen. Eta hor, eroso hor sentitzen naiz, eta hori gustatzen zait. Aktore bezala egin ditute pare batean zeslan, eta orain beste bat prestatzen gabiltza, deitu naute, sekula ez dut esango ni aktorea nizela, ez naiz aktorea. Baina tekstu bat ikasi eta humorezkoa eta bota eta hori egin dezaket, baina aktore nintzak esekula izango ez da nire helburua ez da hori. Bai monologista izatea eta bai. Eta monologistaren lana pixkat erakustea eta Euskal Herrian ez dago ze, Xabi bertsolaria da, ez dago ze bertsolariek hartu dute leku hori aspalditik eta bikain irutzen zait. Parkatu. Ez, hartu dute eta igual horregatik egia esan ez dago. Lan hori, funtzio hori bertsolariek hartu dutelako, baina, bueno, bizkanaka nik uste dut polita litzakela beste bide batera irekitzea hemen monologoetatik eta hortan saiatuko naiz. Esan duzu, monologisten lana erakustea ere badela nolabait nahi duzuna, nik uste interesgarria dela, ez? Askotan azpibaloratutako lanak direlako, eta ez dakit gai garen irudikatzeko zer den lan hori benetan. Ez dakit gai izango zinean labur esaltzeko benetan zer den monologista baten lana, non gokatzen duzun zuk, eta zergatik dihar duzun hortan. Bueno, hor, humorea dago azteko, ezta? Eta humorean importantzia, haber txapa hundi ez duan sartzen, Txisten bako bota bestela. Ja. Monologista batek egiten dabana humorea edo barre egin gauzetaz. Eta ustot humorea superimportantea dela, bizitza zoriontsu gehiegi dezatea, baina alik eta estres gutxiena eta bizitza alik eta honen aukitzeko. Zergatik, baina ez txisteak kontatzea jendea barreiteko. Norberak bere buruari barre egiten jakiteko. Zure buruari barre egiten asmatzen baduzu, baldin badakizu, gauza relatibizatzen dituzu, eta hainbeste sufrirazten gaituzten ustezko arazoiek relatibizatzen dituzu. Ze guk sufritzen dugun arazoen 90% gure burua sortutako da, ero gizarteak ez dira benetan arazoak. Esan nahi dut, adibidez, ni gaur hona etorri naiz. Hemen ez dakit, 100 pertsona daude. Imaginatu lo hartzen dutela denak, nire hitzaldiakin. Hombre, mingarria litzateke niretzat, baina 3 egun egoten naiz horri bueltak ematen, serioski, hori serio hartuz, hitzaldi bat eman nuen, eta 100 pertsonak lo hartu zuten, 3 egun horrekin sufritzen, hori ez da benetako arazo bat da tragedia bat, ez dakit, maite duzu norbait galtzea, baina horrek ezin dit, horlako gauzatek ezin dit 3 egun izorratu, ezin dizkit 3 egun izorratu. Beraz, zein daukera horri alik eta azkarren barre egin gertakizun horri. Nola? Imaginatu, esatea nik esango nuke nire buruari, edo eskenatoki baten, ostia, lehenguan lo hartu zuten 100 pertsonak. Hemendik aurrera farmazietan, insomnioa duen jendeantzat, 2 medikamentu daude. Dormidina eta CD bat nire hitzaldi batekin. Baina segituen zuk ez barre 100 pertsona hoieri, lo hartu duten nahi. En fin, zure buruari arazo hori desdramatizatu, relativizatu. Eta hori da humorearen zera. Eta bakoitzak egin behar lukena nik uste dut, edo proposatzen dudana, beti izaten dugu, gertakizun bat, gertatzen egunean problematxo bat, edo, ostia, seguru, ontaz egun batez barrengo dugula. Seguru bazaude barrengo duzula egun baten, segatik ez gera saiatzen alik eta azkarren izatea eta ez hemendik 1000 betera. Alik eta azkarren, alba da gaur, edo bihar, baina. Eta hori da humorean importantzia niretzako edo zeinen bizitzan. Eta gero monologista baten lana, da hori erakustea jendeari. Hau da, nik kontatzen dituenak eskenatokian, nire monologotan da nire bizipen horiek, garai baten hainbesteko sufrimentua sortu zizkiatenak, kontatzen ditut humorearen betaurrekoak ipinita, eta desdramatizatzen dut, eta horre laguntzen dit. Ni honez, azken 20 urtetan, 4 edo 5 psikologotan. 4 edo 5 psikologo bizitatu ditut. Bizitatu ez, joan da ordaindu, bizitatu ematen du joan, ez ordaindu eta ongi. Karua da. Eta konturatzen zen egun baten, oindala 6-7 urte, psikologo batena joan, eta nire problemak, ustezko problema horiek, serio edo dramatikoki kontatuta baino, eskenatoki baten, problema berdinak, humoreakin kontatuta, emaitz asko sobea lortzen nuela. Terapian. Emaitz asko sobea nuken, psikologari 60 euro pagatu eta superdramatikoki kontatzen, ni futbolari nintzenean, asko sufritu nuen, ze beti bankilloan nengoen, hori kontatzen dut eskenatoki baten, barre eginez nire buruari, eta emaitz asko sobea lortu ditut, zoriontasunean edo, bizimodu hobe baten. Bultzatuko nuke jendea,
hostia, eske are gaizki begiratu dit, eske arek atzo ez dakit zer esan zidan, eta hostia, tio, horrek ez dira problemak. Eta horrek ezin gaitu sufrierazi, edo nota txar batek, jode, ez gaa hilko. Aproba, aprobetako. Bai, aloso aprobatu, baina ez dakit esplikatu nahi zen. Bai. Eta monologistan lana uste dela jendeari erakustea humorearen importantzia bizimoduan aurre egiteko eta relatibizatzeko problema guzti horiek. Humorea nolabait baliabide bezala, erraminta bezala planteatzen duzu, baina aldi berean ikasketarako erramintara izan daiteke, hau da, gaur 100 lokartzen badira, barre egitea zure burui ondo, baina hortik ikastea ere... Noski, urrengoan betxatu horreko nuke zergatik hartuten lo, eta urrengoan beste zerbait kontatu edo ez etorri berrido. Baina jode, desdramatizatu, hemen izango zan nahi mingarri izango litzateke, minutu batzuz behintzat, lo hartuko balute. Hori desdramatizatu behintzat. Gero, etara konklusioak, ostia, zergatik hartu dute lo. Gero lan egin, oza, ez gara, danari barreztio tingo. Gero lan egin behar da, baina behintzat, arazo horrek 3 egun lorik egin gabe ez edukitzea. Eta horrek hori egiteko, hortaz barra egitea, alik eta azkarren oso lagungarri da. Ados, ez da, galderai baduzuen, edo honen arira zerbait gehitzeko, bota lasai, altxaskua. Gehitzeko, hile, norbait altzetu, bueno, ez nago ados, ital, oza... Logartzen ari naiz, edo... Lo hartu dut, behitu ni lo hartu dut 5 minutu. Zer diozu? Egin barre. Haien, kronologiara bueltatuz, telebistan edagoko pausuak humoretik baino musika gaiekin egin zen dituen, egon zen saio bat, Tumatxak izenekoa, eman zizun aukera bi alderdiak lotzeko, ez? Gitarra izten azteko, eta telebistan lehenengo agerraldiak egiteko. Zer eman zizun lehenengo esperientzia horrek, telebista horrean jarruteko zer behar da? Egan, deitu ninduten programa kultural bat egiteko. Musikako programa kultura bat, kulturala, euskal kultura eta bat eta beste. Lehenengo aldia izango da, futbolari bat eramate dutela horako zerbait aurkeztera. Kulturako programa bat. Bai, seguro ni bai. Bai, ez? Bai. Ni edarrituta nengoen. Pentsatzen zuten musikazalea nintzela, baina esplikatu dut nik musikara segatik egin nuen. Benetan, ni naiz oso musikazalea izan, eta aitortu behar dut, ere euskal musika ere ez nuela jarraitzen gehiegi, garai batekoak. Eta horre elkarrezketatu nituen, euskal musikako izarrak, totenak eta bar. Eta aitortuko dut, egiten nituela elkarrezketa batzuk, eta batzutan nik ez nuela sekula kantu bat erentzun protagonistarena. Beraien egoa igual minduko litzake hau entzun da, baina tokatu zitzen elkarrezketa horiek egitea, askotan jakin gabe parekoaren lana zein zen. Eta gainera oso berden nengoen, niri 10 galdera ematen zizkiaten ikasteko, ikasten nituen 10 galderak, egiten nituen, eta esperientzia hona izan zen, baina oso berden nengoen, eta honi ikusten badot programa hura, lotxatu iten ez. Nitaz, Zerbait sakonagoa esan nahiko nuke, baina... Ez. Hola, bada. Zintzoa zarenik ezin jukatu. Ez zarenik ezin jukatu. Bai, hola izan zen. Hortik, herri txikira egin zenuen paso, Mikel Pagarekin, herri zabiltzate oraindik, eta telebista programa bat izateko, luze doa, denboraldi deixente, Goenkale harrapatzeko dotan, non dago gakoa, zer ematen dizu herri txikik, zein da egunerokotasuna herri txikin, zer dugazu kontatzeko horren inguruan? Bueno, pentsatzen dut, telebista adin honekin ez dela asko ikusten, eta herri txiki inferno handi da programa bat ETV baten botatzen dena. Ez, pentsatzen dut benetan ez dutela... Herri txikiren batekoak egongo dira, bertan. Ez dut uste erdiek igual ez dutela jakingo edo gehiago. Bueno, vale. Herri txiki inferno handi da programa bat ETV batekoa, non herri txiki batera goaz, nire lankidea eta ni, Mikel Pagaditani, ezagutzen dugu hango jendea, eta umore bitartez edo herria ezagutu nahi dugu, edo jende hori ezagutu, herrietako pertsonajekin. Eta bai, 6 urte goaz jau, 6 denboraldi, eta 8 programa egiteko asmoakin hasi ginen, eta 140 goaz, eta esan nahi du, jendeari gustatu zaiola. Gazteek, igual ez duten beste ikusten, baina jende helduak asko ikusten du, adineko jendeak, 70 gora, 80 urtetik gorako jendeak ikusten gaitu asko. Hor problema daukagu, ze audientziekin problema daukagu, audientziak jeisten joaten dira, hiltzen ari diren enean ikusleak. Hola doa, pentsatzen dut, ze hauek ikusten ez diaziko, pentsatzen dut, ez dut uste, baina haiek, hiltzen doazen enean audientziak
geizten joango diren beldur hori badaukagu. Baina, bueno, momentuz, aguantatzen dugu. Utzi. Zer da, telebista programa bat, guk emaitza ikusten dugu. Igandean, herri txikin perro handi, batzuk sofan, beste batzuk sukaldean edo logelan, baina telebista jarri eta, bueno, arindoan zerbait, bi pertsona, herri baten, oholtza bat gero, horren atzetik dagoen dena, zer da, nola bizi duzu zuek, suposatzen dut, 140 herri horrek, ez dituzla orain bai, baina ezin dituzla ezagutuko, nola da egunerokotasuna? Bueno, hor lantalde badago, igual, ez dakit 15 bat pertsona izango gara, eta dago kriston lana, badakit tipikoa dela eskertzak ematen dinean, sari bat ematen dizuetenean, beti lantaldeaz akordatzea, egia da, daude 15 pertsona, herri batera joaten dira, hango jendea ezagutu, apuntatu nondik umore atera dezakegun, gero gidoiak idatzi behar dira, guk elkarrizketak egiteko kamaralaria, sonidista, gero oidana editatu behar da ordenagailuan, eta politipini, 15 pertsona daude horri inguruan, egiten dutenak, programa horrek 6 urte irautea. Eta gero egia da, txaloak eta maitasunak gu jasotzen dugula, bi aurkezleok, baina atzean kriston lantaldea dagoela. Eta topiko bada, baina hala da, eta haiek eskertu behar ditugu noski. Zelan handi egiten dute. Zu, X herrira joate zarenean, zer da ematen dizutena eta zer eman mota hartzen duzu parean dagoenarekin edo nola jartutu zarete? Suposatzen dut, ez ezaguna dira denak, gidoi bat izango duzu papel baten pilik auta hau egiten du eta edo zerrendatuago dago dena, itxiago dago dena. Bai, badaukagu gutxe gora bera, pilik kokodrilo bat baldin baduka jardinean, ni badakit kokodrilo bat daukala, nahiz eta ez jakinaren nahi duan. Pili, zerbait entzuten du, zer dago hor jardinean kokodrilo bat? Sorpresa hori izango da, ni badakit gutxu gora bera hori. Nola dagoen tratua, nik uste dut programaren arrakasta dionean ez da plan gaio, diot, arrakasta gure herri txiki hontan, Euskal Herrian eta gure audientziatxoekin. Arrakastan gakoa uste dela, umorea egiten dugula, baina gu aurkezleok beti azpitik jartzen garela, edo saiatzen garela. Protagonista beti gainetik, hau da, gu gara traketxagoak, gu gara inutilagoak, ez dakit, gu gara desastreagoak, da beti saiatzen gara protagonista goian eta gu azpian jartzea. Umorea goitik bera egin beharrean, Umorea beti gora egitea, azpian jartzea. Eta ustot horrek hori izan dela gakoetako bat arrakastana, edo hainbeste urte jarraian jarraitzena. Gu azpitik jartzea beti, gu beti tontoxeagoak, desastreagoak, beti azpitik. Da ustot umore egiteko, era asertatuena dela ustot. Konsejo esela norbait monologista izan nahi badu edo zerbait, hobe dela zure buruaz barra egitea, edo behintzat denpora bate zure buruaz barra egin, eta gero bestekin sartu nahi duzue, baina zuzenean azte mazarate publikoari barra egiten, empatia asko ez da sortzen. Umorea beti gora beti, bazpa. Zura duzu, audentziak gutxinaka berantz joango direla, edo ez, bateaki, ze gustatuko litzaizuke egitea telebistan, zer gehiago egitea, edo ze motatako programa egitea, edo ez duzu nahi telebistatekin zer ikusirik izan urrengo urteetan. Bueno, nik lehen esan duzu goen kale, hori bai ez dakit izautuko zu, baina harek 18 urte inzituen 18 denboraldi, eta nik gustora ingo nituzke 18 denboraldi, programa hontan. Oso zaila da humorezko programa bat egitea eta funtzionatzen hastea, eta ja funtzionatzen ari dela, inoiz esaten, ezin duke nahi beste registro bat ikustea jendeak badakizula egiten beste zerbait telebistan, eta zertak hortako badago jendea, ez dakit, zaila da humore egile bezala zerbait funtzionatzea. Funtzionatzen ari da, nigati jarraituko nuke telebistan programa egiten, ez daukat pretensio handiegirik hortaz aparte. Ados. Musika saio bat berri doa adibidez ez nuke nahi aurkeztea. Eta futbolean... Eta futbol komentarista ere ez. Ez. Ez dakit, galderarik, zuen aldetik, bota lasai, Ez. Ados. Galdera sorta labur bat sortu dugu, ia zer erantzunen nahi izan ezkero lusatu lasai, Denetik dago, futbolea, telebista, musika futbolala aurkezle lanak, ulertze dut aurkezle lanak aukeratzen dituzula. Baina futbolara joz, futbol zelai bat aukeratu beharko bazenu? Santiago Bernabéu aukeratuko nuke han bi aldiz jokatzeko aukerauko idalako, behin Realakin, eta beste baten Real Unionekin, bigarren B mailan geundela,
Kopa partidu baten eta eliminatu genuen Real Madrid 70.000 pertsonan aurrean, bigarren B mailako talde izan da, orain dela 10 urte, eta sentsazio hura, parte da zelai bat, bertigoa ematen duna, bai goian bazaude ikusten, eta bai behan gora begira, dira lau paret handi, eta 70.000 pertsonan aurrean lortu nuen, ni futbolean lortu den gauzarik handiena, dela Real Madrid eliminatzea kopan, beraien etxean. Eta horretik oroitzen dut. Akordatzen naiz, bukatu zanean partidua, txalokaz esan, bertako jendea, joan zan jende guztia, ikusle guztiak, han nengoen, geunden, baina zelaira begira, eta esaten hon, ez nuen atera nahi zelaitik, ze banekin enitzela berri do bueltatuko horregotera. Azken aldia zen seguru, ja 30 urten dituen, han egongo nintzena, eta horregatik estadio aurra irutzen zait, bueno, handiena, eta, handiena ez Real Madrideko ez naiz, diote, joder, baten dute roncero. Handia esan nahi dut, bueno, ulertu jasue. Oroitzapen handia dauzkadalako. Eta areto bat? Azkabaina esango ganu Bilboko Arriaga eta un poco guai, no? En plan, Arriagan aritu naiz eta... Aritu naiz, Un poco guai. Bai, un poco guai. Bueno, esango dut nire herrikoa. Egia zen Elgoibartarra naiz eta Elgoibarren bi aldiz aritu naiz, behin antzerkian bestaten monologo egiten eta 400 pertsona joan ziren betezan, hostia, herritarrak zu ikustera joan eta betetzea. Ez ziren lokartu? Ez ziren lokartu, barrin zuten txaloa jo, bueno, Elgoibarko aretoa esango dut, porno irde guai. Beste banagoan prestatuta, supostatut erantzuna antzerako izango dela, baina, bueno. Inoiz ahaztuko ez duzun futbol partida bat? Bueno, esan dudan hori, eta nire debuta realean 19 urtekin, Atletico Madriden kontra izan zen, Vicente Calderonen, eta orduan 2 partidu botatzen zian astean, ez gaur bezala dena daudela. Larun batean autonomikak eta igandean Canal Plus. Canal Plus botasun partidua, 19 urte, debuta. Javier Clemente esan entrenatzailea, sonatzea izue, Clemente esan entrenatzailea, eta beldur bat zeukan nerekin, orduan ni oso nervio asko neukan, bere beldurra zan ea 20. minutuan espulsatuko ninduten partidotik. Zorionez, ez zuen asmatu, 70. espulsatu ninduten. Eta oroitzapen hori daukat, ze kaleratu ninduten ere debutean, han jokalari bat zegoen Holandarra ligako pitxitxia zen, Hasselbaink abizena zeukan, nik delantero hori zaindu behar nuen, eta berakin izenun istilu bat, berak agresio bat egin zian, jo ninduen arbitroak ez zuen ikusi, baina kamarek bai. Eta izan zen lehenengo aldia Espainiako ligan, sanzionatu zutela jokalari bat, gero, hau da, kamarak ikusitakoakin, 2 partidu eta zizkioten. Beraz, momentu baten ezagun nahi nintzen, hasi ziren etortzen zubietara, Telecinco, Antena 3, Canal Plus, nire elkarsketak egitera, enekien erderaz, ondo. Jauzez, lehenengo hitz erabili nola holan, ze izan zala, igual, se han transgiversado las palabras. Gero enteratu nintzen, baina urteetara tergiversar, dala, ez dala transgiversar. Esan lehenengo hitz potoloa, 19 urtekin. Etorriztean guzti horiek, elkarsketak egitera, bueno, alduen nahi nuen, baina batean ezaguna bihurtu nintzen, egun hartatik, eta orduan grabatuta daukat, egun hori, 2000. Urtean izan zen, Vicente Calderón, eta partidu auraz, oraindik ere, jendea etortzen zait, hori gogoratuz. Vaya hostia, te dio el negro, Osa hori da. ¿Cómo se llamaba? No la sacan ni nada. Inok ez du asmatzen, baizu sarrak nola diren, Hasselbaink. Hasselbaink. Urrengo monologoari daukatasmoa Hasselbaink izena jartzeko, ez esplikatzeko berri do tipuan izena zintzan. Oraindik gogoratzen du jendeak Real salea direnak partiduaregatik, eta 20 urte pasatu dira. Eta posten hau, izan akzio oso politu bategatik, baina bintzat Realaren 100 aztek izan bat urteko historian, badago esalditxo bat nire izena agertzen dana, eta bueno, horrekin gelitzen naiz. Ados. Azkeneko galdera laburra. Erantzuna laburra nahi oso? Nahi beste, luzetu, lasai. Herri txiki ala hiri handi? Ze bizi duzue programan? Programa bat egiteko, grabatzeko herri txiki bat noski. Joku gehiago ematen du eta ruralagoa eta bat eta beste. Bizitzeko Donostian bizi naiz da, esan, hiri ertain bat esango nuke. Hiri handi bat ez, baina hiri ertain. Herri txikiak ere bukatuko zaizkizu egunen baten? Ondo 40? Ja. Hasi gara auzoetara jutune bai, Loiolan egon ginen, Urrestilan, auzoetara hasi gara, eta bueno, esan asmoa daukagu jarraitzeko alik eta gehien, eta bide hontatik, igual, komunidad de vecinos, edo zen lekutan. Osea, gauza da... Universidadera? Bai,
Gauza da lan eukitzea jarraitzea hemen aurrera. Nik ez da gauza askori gehitzeko, ez da galderari balego, laugarren, bosgarren aldizia, lasai bota. Eta ez dela, ez da perspektibatik, esperientzia bintzat ematen du hori, 19 urteko ikasle batzuri, zer esango zeniek, ez dut esango gogon bendio, agian hitz potoloa da, eta ez garen nor zerbait esateko, baina... Zesango, bueno, gomendioa, bueno. Esan. Ondo logok esatea zuen ametsak jarraitu, borrokatu eta lortuko dituzu, baina hori gezurra da. Hori ez da normalean gertatzen. Zenbatek kontatzen dizue, nik amets bat neukan kriston ametsa eta lortu dut. Gaz hori izatea... Leire Olabarriak orain dela lortu bete. Baita, nik ere egia esan. Realean jokatu nahi nuen txikitan da lortu nuen, baina ez da normalena. Baina holkatzen nuke, ametsa hundiak eukitzeko, baina ametsak esna edo, ez dakit hemen ingeniere zaudete, igual amestea, egun baten nasan zaudetela, eta kohete bat ilargira bialdi duzue, eta zu eserate esaten dutenak jazta iritsi dira, txampana ireki, oza, amets hori... Hankak lurrean. Amets hori holan, ostia, eta zer esango nuke momentu hortan, Houston, tal, ez dakit zer. Oain, amets hori helmuga bezala jartzen baduzue, posiblena da, decepzio bat eukitzea eta frakasatua sentitzea. Beraz, esna ametsak egin, ametsak jarraitu eta bilatu ere bai, baina ez helmuga handiegiak jarri eta ametsa handiegiak metan, ze frustrazioz betetzen gara bestela. Orduan, saiatu amets hori bilatzen, baina disfrutatu bideaz, ze bidea da bizitza eta, ostia, filosofiko, bizitza behin bizi gara. Karre gitarra. En fin. Alde hortatik, ez dakit. Ez dut ezer esan, ez? Ez balio garririk. Aholku bat bakarra bai emango nuke. Nahi dunak hartu. Irekitzen diren bideetan probatu. Ez dakizun ze bide irekiko dira. Ni gaur, Xabik ditu nindu lehengoan, etortzekona bai edo ez esan esaken. Etorri naiz, eta posible dena da, ezertarako ez balio izatea. Igual, hor zaudete, eta esan du, ostia, ordu bat galdu dut nire bizitzakoa, esan dezakezue. Eta ez du ezertako balio agian. Eta nik ere, esatea, zertako balio izan ditonez, jendeak ez da atento egon edo... Baina igual zu ezautu zaitut, eta zu bertxotan ari zera, eta igual, hona etortzeagatik egun baten proposatuko jazu bertxo monologo bat egitea, eta aterako da bide bat. Etxean sofan jarrita ez zaizkit eroriko zerutik aukerak. Orduan, irekitzen dinean bidetxo bat, ostia, ez dakin ora jutuko aukera dagoen, jun, igual ez du ezertako balioko, baina igual beste bide batzuk irekiko dira. Hori da eman dezakedan aholkua lotxagabeki. Eta barre egin. Eta barre egin, zuen buruaz, alba da. Lehen esan dut importantea dela humorea eta eiteko barre zuen buruaz. Ere ez nuke lusatuko deia, oain danak txistea kontatzen aztea eta monologista egitea. Esan bezala ez dago kompetentzia handirik eta hori hor hola ustea nahiko nuke. Baina zuen buruaz barre egin. Jarrera kontu izan da dira. Hori da. Ez da dit. Ja ordu betin du? Ixe, 45 minutu. Nahiko da. Berrogei, ez? Nahiko da, ez? Galderari balago, urduri egongo dira, sari banak eta ondoren. Ja. Eta orduan ez dira logartuko. Eta bakarrik jakiteko eta banua, baina konkursatu dena. Konkursatu dena zer diak, amistak daudenak? Euskalterko amistakoak, zerate, 1.000 euro irabazitzak esunak, gaur? Euskaltero Euskadi. Jode, sorte hon. Eta ez duzunak irabazten, saiatu barre egiten egoerari, ez jarri, ez hasi, hostia, kauen dio, ez ditut 1.000 euro, raiaos, barre egin. Alba da. Txalo bero bat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain, bueno, gelatik aterako gara, eta gero jarraian sari banaketarekin hasiko sarete. Ados? Sorte hon. Sorte hon. Los alumnos y los trabajadores de diseño de la universidad para cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor y salirnos de nuestra rutina de trabajo de día a día. Inoiz ez da jakiten etorkizunak zer eskainiko digun.
Emandako pausu bakoitzak ordea, bere aztarna utziko du. Batzuetan korrika egingo dugu, beste batzuetan salto. Eta jauzi egingo gara, baina beti egongo da norbait altxatzen laguntzeko. Ametsak egia bihurtu daitezkelako. Mondragon Unibertsitatea, errealitaterako prest. Hartzeaena karga bat, jaso, gero mugitu ditzen da, eta gero botatzea beste leku baten. Nola izan da sortze prozesu hori, o nola indezuelan? Lehengo eta behin pixkan merkatua analizau ginen, gero kalkulu batzuk egin ginen lehengo baloketan, eta gero bigarren baloketan ja fabrikatzen hasi ginen. Eta gero automatizatu eta frobak egin, eta hemen gara. Zer nolako izan da horako proiektu erreal bat gauzatu ahal izatez, askotan klaseko teoria hortatik edo, praktikarako salto aitea eta gaina ikustea, realidaden gauzatu eta tangiblea den zerbait sortu zuela. Azkenean proiektu honetan karrera osoan ikasi egun dana praktikan jarri dugu, ez? Oin arte azkenean ez du gauza erreal sakonik egin, eta honekin dana praktikan jarri dugu eta bastante interesantia eta asko ikasi dugu. Gehiago ikastea ez da gauzak praktikara eramaten, sensazio edo daukazu? Azkenean praktikara ebaten, naiz eta lehengo eta bigarren mailan beste proiektu batzuk praktikora bideratu da ondian, baina hau azkenean errealitatera asko hurbildu da, eta gure ezagutzak bertan jarri ditu. Horretaz gain, Mondragon Unibertsitateak PBLD eguna ere antolatzen du, eta gaur aukazu aukera, horrelako proiektu bat aurkezteko, ebaluatua izateko, nola bizizue horrelako egun bat? Azkenean da aukera bat erakusteko gukin dugun lana, ez? Eta jakitzeko ezagutza batzuk azkenean praktikan jarritza, jortzozu da odako, gure kasuan kamioi automatizatu bat, eta, hori, jendea erakusteko aukera. Primeran, eskerrik asko eta suerte gaurko egunen. Mondragon Unibertsitatean laguntza eta finantzazio programa zabala eskaintzen dizugu, zure egoera ekonomikoa ez dadin izan gurekin ikasteko oztopo bat. Programa zabal honen barnean aurkitzen dira Eusko Jaurlaritzako eta Espainiako Ministerioko beka ofizialak, baina baita Bekabide programa ere, Mondragon Unibertsitatearen finantzazio programa propioa. Bekabide programarekin, Mondragon Unibertsitatean ikasleen eta beren familien egoera ekonomikoetara egokitzen ditugu ordainketak. Arazo ekonomikoak ez daitezen unibertsitatean ikasteko traba izan. Mondragon Unibertsitatean ikastea suposatzen dituen gastuak kontutan hartuz eta familia bakoitzaren egoera ekonomikoa aztertuz, ordainketa plan pertsonalizatuak definitzen ditugu. Formazio dual programari esker, gure ikasleek lanatik ikasketak uztartzeko aukera dute. Honek, beraien ikasketak finantzatzeko aukera ematen dielarik. Bekabide programaren baitan dauden ikasleek lehentasuna dute programa hontan sartzerako orduan. Hau guztia, lehendabiziko egunetik hasita eta inongo interesi gabe. Familiak inongo konpromiso gabe gerturatu zaitezkete informazio gehiago eskatzera. ¿Quieres conseguir 3 ámbitos de conocimiento en una ingeniería? En esta ingeniería multidisciplinar trabajarás técnicas y conocimientos de mecánica, electrónica y automatización. Este grado se ofrece en 2 campuses, en Arrasate y en Bilbao, en Zorrozaurre. Puedes acceder al grado de Ingeniería Mecatrónica de 2 maneras, desde un ciclo formativo de grado superior o después de cursar el bachillerato. Si has realizado un ciclo formativo de grado superior, se te reconocerán 60 ECTS, así que la duración del grado será de 3 años. Si vienes del bachillerato, te graduarás en 4 años. Aprenderás a través de proyectos, dando soluciones reales a problemas reales. Al ser una ingeniería dual, conocerás muy de cerca la realidad de la empresa. Trabajarás mientras estudias, aplicando los conocimientos teóricos y prácticos adquiridos en la universidad en el entorno real de la empresa.
hay un programa común donde participan los tutores de la Universidad de Mondragón junto con los tutores de Mondragón Assembly, donde se define un poquito el proyecto para el estudiante y las fases de desarrollo según el nivel en el que se encuentre la universidad, en qué grado esté. Tenemos 9 estudiantes del grado de mecatrónica, 5 del año pasado y 4 se acaban de incorporar. Y un poco la dinámica que utilizamos con los estudiantes de grado en modalidad dual es que se incorporan en Mondragón Assembly dentro de un equipo de trabajo. De esta manera tendrás un contacto directo con la empresa, lo que te permitirá, una vez finalizado el grado, continuar con tu carrera profesional en la misma. Al terminar el grado, tendrás 2 años de experiencia profesional y serás capaz de trabajar en diferentes sectores, entre otros, industria de bienes de consumo, máquina-herramienta, aeronáutica, ferroviario. Ven y responde a los futuros retos industriales que tiene la sociedad. Aukeratu dute Mondragon Unibertsitatea online egiteko aukera emoten doztelako, eta nire kasuen behintzet horregaitik espalitz ezingo neuke ikasketarik egin, eta horregaitik oso eskartuten hau. Nik asko eskertzen dutena Mondragon Unibertsitatetik da gehien bat irakaslearekiko dekoten tratu personal hori eta hurbileko tratu hori, ez? Horrek motibatzen nau gradue aurrera ataratzeko eta ikasketetan aurrera egiteko. Segileko bakoitzan lehenengo zati, dauzati lektiboa, bertan klase jasotzen ditugula, eta horren ondoren dauzati praktikoa dela klasen ikasi deuna praktikan jartzea. Eta nire kasu mintzat oso garrantzitsu iruditzen zait, oso interesantea, enpresakin egoten gehala lanen, eta hola proiektoi asko zerrealagoa da. La relación con los alumnos y con la universidad fue muy buena, fue fluida, fue flexible, fue rápida y fue muy enriquecedora. Los alumnos hicieron muy buenas propuestas, frescas, que es lo que buscábamos nosotros, y la puesta en escena con las imágenes que nos presentaron, el trabajo que había por detrás, realmente profesional. Había un trabajo muy profesional y mucha dedicación y valorable. Para nosotros fue muy enriquecedor por la cantidad de ideas nuevas que surgieron. Laugarren mailan gradu amaierako proiektua burutze dugu, eta gure kasun DBZ eta diseinu berrikuntza zentroko ikerketa talde baten gaude ordnantzako proiektu bat burutzeko. Laugarren mailan proiektu errealak burutze ditugunez, lan mundua gertutik ezagutu dugu. Los proyectos que tiene la Universidad de Mondragón con Orona al final nos ayudan a cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor, visualizar nuevos conceptos, tener ideas frescas y apoyarnos en la creatividad que tienen los alumnos y los trabajadores de diseño de la universidad para cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor y salirnos de nuestra rutina de trabajo de día a día. Inoiz ez da jakiten etorkizunak zer eskainiko digun. Emandako pausu bakoitzak ordea, bere aztarna utziko du. Batzuetan korrika egingo dugu, beste batzuetan salto. Eta jauzi egingo gara, baina beti egongo da norbait altxatzen laguntzeko. Ametsak egia bihurtu daitezkelako. Mondragon Unibertsitatea, errealitaterako prest. I'm in a new place, getting some new days, sitting on a new face. 'Cause I know I'm the baddest bitch
balls, you gotta jack off. It's me and Karol G, we let them racks talk. Don't run up on us cause they letting the max off. Pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando no comienza a llamar, pero él la dejó en buzón. Será porque con otra está pidiendo que atrás se pueda dar. Azken baten, egoera bat izanik, igual mendia jun da, kanpada eta mobilea kargatu nahi, eta ontako baliabidek igual ez dira, hainbeste, ez tezkau hainbeste, eta orduan, diseinatu dugu errota eramangarri bat, azken baten gure mugikorrak elikatzeko, eta ber. Nola indiozue aurre erronka horrei, nola diseinatu zuen, pixka prozesua nolakoa izan da? Bueno, hasiera baten pentsatu genuen diseinu optimua, azken baten zuk mendia ez tezu emango kiston masa edo kiston pixua dekan zea bat, gero bai, motxilan eta hola emateko izan behar duzu ze desmontatzia da ona, motxilan erraizik zarteko bat, orduan diseinua batik bat zea erabileu barra pegable bat, eta hola deskau desmontatzia eta montatzia aldi beren. Eta gero pixkat fijatu geha eredu fizikon izango zela eraginkorra izateko. Hortako hainbat kalkulo inditugu programa ezberdinak egin MATLABekin dagoela eta fizika aztertu eta gero montatzia egin genuen. Hau guztiak gaur PBLD egunen aurkeztuko zuentzako zer nolakoa da, hasteko proiektua erreal bat garatzeko aukera aukitzea eta bigarrenik hoi aurkezteko eta ebaluatzeko holako ekimen bat itea. Nola baloratzezu hoi? Gutzako oso positiboa da, azkenen beti bizi guztien egon geha kalkulo teorikoak dagoela egiten, baina igual inoiz ez dugu eman praktika olako proiektu bat. Eta aukeratua izan da eta epaile batzuk gure proiektua ikusteko aukera eukita oso aberazgarria iruditzen zaigu eta azken baten motivazio bat da hurrengo urtetako proiektutako eta hola ikusita olako garrantziak ala hemen olako proiektu batek iruditzen zaigu motivazio aldetik da bentan lagundu ite izu edo. Primeran da suerte asko gaur. Mekanikako lehenengo graduko ikasleek zate, lehenengo mailakok eta gaur hementxe zuen proiektua aurkezten izate. Zein da zehazki proiektua zertan datza? Gure proiektua azkenean zen kolisioa barrura materialak eraman behar genitun, horren berreraikuntza edo berriketa egiteko, eta hortako burrua bat edo mekanismoak planteatu behar genuen, materiala era seguru, azkar eta merke eta on batean materiala pasatzeko eta hortako honekin. Prozesua nolakoa izan da, nola haitu zeate lanen? Hasiera batian inginuna izan zen, kolisioan ingurua aztertu, kolisioan azalpena o struktura zelakoa zen, eta horretarako arazoan analizi bat inginun, hori itxerakoan hasi ginen gure prototipoan diseinua egiten, SolidWorks programa erabiliz, eta hau itxerakoan hasi ginen gure prototipoan optimizazioa, eta honetarako prozesua askoz ere erresagoa egiteko programatu ginen C hizkuntza erabiliz eta Virtual Studio programa erabiliz programa bat optimizazio hori era askoz ere erresagoa egiteko. Prozesu hontan, guzti hontan, ze ikasi zu edo zerkin gehatzi zate? Azkenean hasi ikasi egu optimizazioa eta lako gauzei buruz, azkenean kalkulo guztiak egiteko eta diseinu alik eta eraginkorrena izateko gauza herri asko ikasi ahal izatetugu. Adibidez, estatika iruden klasean emandako zerbait ez zela eta gure kabuz horri buruz ikasi egu eta azkenean implementatzea guztu. Azkenen horren kontua da proiektu erreal bateken aurren jartze zeatela ez, eta proiektu errealoi garatu behar dezuela. Orduan, ze onura edo ze alderdi hon ikuste izkiozue proiektu errealak garatzeko aukera izatea unibertsitaten? Zuk esan duzuna, azkenean
planteatzen jaku errealian aldan egon arazo bat, eta lehenengo mailakoak izan da batez be, azkenean jartzen dugu gure burua arazo erreal baten, eta horretarako zela da gure lehenengo aldisa olako zehoz egiten, aldo ikusi errealitatean da zen aurre ikusitako arazoak zela planteau eta hori dana zela aurre ikusi. Primeran, suerte asko gaur. Informatika ingenieritzako bigarren mailako graduko ikaslek zeate eta MUF apain dezu ezta, zertan datza, zein da zuen erronka burutu behar izan dezuena? Gure ideia zera batean izan zen fitness aplikazio bat egitea, baina gure kazun umentzako zuzendua, ez? Eta hori egiteko, esan dugun erronkarik handiena izan da, aplikazio egitea umentzako polita, soinen aldetik, animazioen aldetik, eta bestaldere ariketak erabakitzerakoan, umen garapenean lagungarriak ziren ariketak hautatze izan da. Eta nola lortu zuen umei bideratutako aplikazio bat eta behaientzako egokia izangoan ariketakin daitea, prozesua pixkat nola izan da? Lehenengo bilatu genuen eta informatu genuen pixka bat kirol munduko pertsonak ezagutzen zutenak umentzako zer zen hona eta guzti hori, eta bestaldetik egon ginen denbora asko marrazkiak egiten, musikare guk egin genuen, guztia guk egin dugu, internetin asko begiratuz, galderak egiten, zer zen umei gustatzen zitzaiona. Ja behin aplikazioaren proiektua garatuta, prozesu honetan ze ikasi zu edo zer da prozesu honetan gelditzezaten alderdirik onena edo positiboena? Azkenean ezagutu dugu nola erabiltzea teknologia berriak, klasean emanen ez dugunak, adibidez Kinect erabildu dugu egiteko proiektu hau, eta alde horretatik ere libreria berrik eta gauza berrik ez ditugunak ikasi klasean. Hori da honen. Azkenen proiektu erreal baten aurren jartze zeate ez, eta eskolan ikasitako aplikatu ezakezu eta gauza berrik ikasi, ezta? Bai. Eta horreiz onura ikuste diozue eta bigarrenik gaurko bezalako egun baten aurkezteko aukera, ebaluatuk izateko aukera, nola bizizue hoi? Pixka bat da, enpresa aldetik nola proiektu real bat esango balitzu bezala. Orduan ikusten dugu pixka bat nola da den enpresa mundua eta unibertsitatetik kanpora nola egiten diren gauzak ikusteko. Primeran, eskerrik asko eta suerte asko gaur. Bai, Mikel, ekoteknologiako ikaslek zeate eta gaur, ze proiektu aurkeztezue PBL egun hontan? Gaur aurkezten proiektua da, hemen dakazuen tabla eta bike rack hau. Gukin dauna izan da hirugarren kurtsoko lehenengo seiek hontan, azkenen tablan surfak medio ambienten dakan impactu hau murrizten zaiatu. Eta prozesuei nola indezu edo zertan oinarritu zeate impactu hori gutxitzeko? Azkenen tablak dakan materialetan fijatu gara batez, eta nola proiektua hilabete ingurukoa den, bakarrikan nukleoa aldatu dugu. Aldatu duguna izan da poliuretanotikan kartoizko nukleo batea, eta hori aztertu dugu pixkaz, ze eragindekan da material aldatziak geho bere funtzionamendun, da holako gauzak. Gaur PBL deien aurkeztezue proiektua, aurrez baita Kontxak Hondartzan probatutakoak zeate, zen muz izan zen teste hori edo? Ondo, piztu kamarakin dagoela, kriston pilatorri zian, egun hortan hori izan zen igual raro agutzako, ez? Eta olatu aldetik, egun zehar izan zen, Kontxan beti olatu txiki daude, baina aizia eta olako egun bat izan zen, da geho ikusi genuen tablak faiatze zuela, dideskiakin ura sartu ditzegun pixka, no seke, da etorkizuna behira bazkaula, gauzak aldatzeko ere bai. Hobetzeko kontuk, ezta? Hoi da. Eta, zer nolakoa da, proiektu erreal bat ez, azkenen zuen kasune baita probatu inal izan dezuen proiektu bat gauzatzea, ze onura edo ze alde honik uste izkiozu horri? Bidez, konparauta hauan arte nituen proiektukin, igual hau errealo da. Hau, aukera gehiago ikuste dugu bateatzeko aurrea, orduan, polito da, gehiago motibago digun nik usteet, eta justu nekasun gustatzen egun gai bada, orduan oso guztu da, honekin hola ikastia. Primeran, eskerrik asko. Mondragon Unibertsitatean laguntza eta finantzazio programa zabala eskaintzen dizugu, zure egoera ekonomikoa ez dadin izan gurekin ikasteko oztopo bat. Programa zabal honen barnean aurkitzen dira
Eusko Jaurlaritzako eta Espainiako Ministerioko beka ofizialak, baina baita Bekabide programa ere, Mondragon Unibertsitatearen finantzazio programa propioa. Bekabide programarekin, Mondragon Unibertsitatean ikasleen eta beren familien egoera ekonomikoetara egokitzen ditugu ordainketak. Arazo ekonomikoak ez daitezen unibertsitatean ikasteko traba izan. Mondragon Unibertsitatean ikastea suposatzen dituen gastuak kontutan hartuz eta familia bakoitzaren egoera ekonomikoa aztertuz, ordainketa plan pertsonalizatuak definitzen ditugu. Formazio dual programari esker, gure ikasleek lanatik ikasketak uztartzeko aukera dute. Honek beraien ikasketak finantzatzeko aukera ematen dielarik. Bekabide programaren baitan dauden ikasleek lehentasuna dute programa hontan sartzerako orduan. Hau guztia, lehendabiziko egunetik hasita eta inongo interesi gabe. Familiak inongo konpromiso gabe gerturatu zaitezkete informazio gehiago eskatzera. ¿Quieres conseguir 3 ámbitos de conocimiento en una ingeniería? En esta ingeniería multidisciplinar trabajarás técnicas y conocimientos de mecánica, electrónica y automatización. Este grado se ofrece en 2 campuses, en Arrasate y en Bilbao, en Zorrozaurre. Puedes acceder al grado de Ingeniería Mecatrónica de 2 maneras, desde un ciclo formativo de grado superior o después de cursar el bachillerato. Si has realizado un ciclo formativo de grado superior, se te reconocerán 60 ECTS, así que la duración del grado será de 3 años. Si vienes del bachillerato, te graduarás en 4 años. Aprenderás a través de proyectos, dando soluciones reales a problemas reales. Al ser una ingeniería dual, conocerás muy de cerca la realidad de la empresa. Trabajarás mientras estudias, aplicando los conocimientos teóricos y prácticos adquiridos en la universidad en el entorno real de la empresa. Hay un programa común donde participan los tutores de la Universidad de Mondragón junto con los tutores de Mondragon Assembly, donde se define un poquito el proyecto para el estudiante y las fases de desarrollo según el nivel en el que se encuentre la universidad, en qué grado esté. Tenemos 9 estudiantes del grado de mecatrónica, 5 del año pasado y 4 se acaban de incorporar. Y un poco la dinámica que utilizamos con los estudiantes de grado en modalidad dual es que se incorporan en Mondragon Assembly dentro de un equipo de trabajo. De esta manera tendrás un contacto directo con la empresa, lo que te permitirá, una vez finalizado el grado, continuar con tu carrera profesional en la misma. Al terminar el grado, tendrás 2 años de experiencia profesional y serás capaz de trabajar en diferentes sectores, entre otros, industria de bienes de consumo, máquina-herramienta, aeronáutica, ferroviario. Ven y responde a los futuros retos industriales que tiene la sociedad. Aukeratu dute Mondragon Unibertsitatea online egiteko aukera emoten doztelako, eta nire kasuen behintzet horregaitik espalitz ezingo neuke ikasketarik egin, eta horregaitik oso eskartuten nago. Nik asko eskertzen dutena Mondragon Unibertsitatetik da gehien bat irakaslearekiko dekoten tratu personal hori eta hurbileko tratu hori, ez? Horrek motibatzen nau gradue aurrera ataratzeko eta ikasketetan aurrera egiteko. Seilileko bakoitzan lehenengo zati, dauzati lektiboa, bertan klase jasotzen ditugula, eta horren ondoren dauzati praktikoa dela klasen ikasi deuna praktikan jartzea. Eta nire kasu mintzat oso garrantzitsu iruditzen zait, oso interesantea, enpresakin egoten gehala lanen, eta hola proiektoi asko zerrealagoa da. La relación con los alumnos y con la universidad fue muy buena, fue fluida, fue flexible, fue rápida y fue muy enriquecedora. Los alumnos hicieron muy buenas propuestas, frescas, que es lo que buscábamos nosotros, y la puesta en escena con las imágenes que nos presentaron, el trabajo que había por detrás, realmente profesional. Había un trabajo muy profesional y mucha dedicación.
y valorable. Para nosotros fue muy enriquecedor por la cantidad de ideas nuevas que surgieron. Laugarren mailan gradu amaierako proiektua burutze dugu, eta gure kasun DBZ eta Diseinu Berrikuntza Zentroko ikerketa talde baten gaude, ordenantzako proiektu bat burutzeko. Laugarren mailan proiektu errealak burutze ditugunez, lan mundua gertutik ezagutzen dugu. Los proyectos que tiene la Universidad de Mondragón con Orona al final nos ayudan a cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor, visualizar nuevos conceptos, tener ideas frescas y apoyarnos en la creatividad que tienen los alumnos y los trabajadores de diseño de la universidad para cambiar nuestra perspectiva de lo que es el ascensor y salirnos de nuestra rutina de trabajo de día a día. Inoiz ez da jakiten etorkizunak zer eskainiko digun. Emandako pausu bakoitzak ordea, bere aztarna utziko du. Batzuetan korrika egingo dugu, beste batzuetan salto. Eta jauzi egingo gara, baina beti egongo da norbait altxatzen laguntzeko. Ametsak egia bihurtu daitezkelako. Mondragon Unibertsitatea, errealitaterako prest. Bueno,
eguerdion danoi. Bukatzear gaude aurtengo PBLD laugarren edizioa. Dudak izan dugu, denbora askar pasatzen dela eta lau bostoteza, baina laugarrena dela konfirmatzen dugu. Lau edizio hauetan, hainbat gauza aldatzen joan gara, Mondragon Unibertsitatea eta Eskola Politeknikoari dagokion izaera berritzailearen ondorioz esango nuke. Eta urtez urte saiatzen gara berrikuntzak, hobekuntzak, txertatzen, gaurko egun hontan denon hobe beharrez, bai zeuek, bai gurekin dauden erakunde laguntzaileak, bai irakasleak, bai bisitan etortzen diren hainbat pertsona, eta guztien hobe beharrez saiatzen gara gauzak hobetzen urtez urte. Gaurko hontan, eskerrak eman nahi dizkizuet, hainbat pertsonai gaurko egun hau posible egiten duzuelako, alde batetik antolaketa taldea. Gaur hau martxan egoteko eta esaten zidaten ointxe, nahiko kontrolauta dagoela ematen du. Lau urtek ere ematen dut igutea pixkat eskarmentua eta gauza kontrolatuta eramateko, edo itxura emateko bintzat aukera daukagu. Orduan, antolatzaileei, hemen dagoen talde potenteari, eskerrak alde batetik. Bestetik, irakaslegoari, gaur ikusi izan ditugun proiektu guzti hauek, zue gabe, ikasle gabe ezinezkoa da noski, baina atzetik dauden irakasle guztiak ere kontutan hartu behar ditugu. Bai prozesuan eta bai gaurko egunean ere, zuen proiektu guztiak ebaluatzera etorri diren irakasle guztiak. Baita ere, eskertu behar ditut, gaur gurekin ebaluatzen lanetan egon diren pertsonak. Izan ditugu, Oronako Inge Isasa izan dugu, Ikerlaneko Igor Villarreal, gureak enpresako Jon Ander Arzaiuz, Beterriko Nerea Jurrebaso, eta Inebaskeko Itziar Uribe izan ditugu zuen proiektuak ebaluatzen. Lau finalisten proiektuak ebaluatzen, azken irabazleak hautatu alizateko, orduan beraiei ere, eskerrak. Eta guzti hori esan da, azken eskerra zuentzako. Gaur, gurera etorri zeaten, ikasle guztientzako. 125 ikasle inguru elkartu zeate, 55 proiektu ikusteko aukera izan deu, titulazio eta maila ezberdinetakoak, eta zueri ere eskerrak, egin duzuen lan guzti hori, gaur hemen erakusteko aukera eman diguzuelako guztioi. Besterik gabe txalo bat eman nizbeke guztioi eskertzeko. Eta ze gehiago, gaur gauza asko pasa dira, zuek egon zarete zuen proiektuak erakusten, baina beste hainbat ikasle ere ekarri ditugu gaur gurera, onera, proiektu hauek ikusteko. Lehengo mailako 500 ikasle inguru pasa dira gaur, zuen proiektu guztiak ikusten. Horrek ere, baduke bere meritua. Baina ez bakarrik eskolako ikasleak, baizik eta batxilergoko zentro ezberdinetako ikasleak ere izan dira gaur hemen, 100 ikasletik gora egon dira, ingenieritza buruan daukaten ikasle horiek ere etorri dira, ingenieritza zertan gauzatzen den ikustera. Eta esan oso posi joan dira, orduan zentzu hortan ere eskerrak eman edizkizuet. Gauza gehiago? Esan deun bezala, balorazio prozesu bat egon da, zuen proiektu guztiak ikusi, berri ikusi eta bizi izan dituzte epaimaiko kideek, eta prozesu hortan, lausari ematera iritsiko gara gaurko egun hontan. Dakizuen bezala, eta aurreko urteetako eskema errepikatuz, sari bat barkatu izango da publikoak hautatzen duena. Gaur egon diren bisitari guzti hauek aukera izan dute gehien gustatu zaien proiektua hautatzeko. Eta proiektu hori gaur rekonozituko dugu. Bestetikan, komunikazio gaitasunak neurtu nahi ditugu, biztaratu nahi izan ditugu baita ere. Eta bideo honenaren saria ere emango deu aurten gontan lehendabiziko aldiz. Kasu hontan, eskerrak eman nahi dizkiez, azetakako Xabi eta apurtzan, ez dakinun dauden, eta gure komunikazioko Aizale Gorururi, ebalatze lan hortan aritu dielako, eskerrik asko beraiei ere. Beste sari bat, beste nobedade bat, aurtengoa izango da, ekintzaietasunaren saria. Ekintzaietasunaren ikuspegitik, etorkizun gehiago ikusi diogun proiektua jasoko du sari hau. Kasu hontan, epaimai profesionalak hautatu du proiektu hau ere. Eta azkenik, sari nagusia, esango dukena, proiektu osoenari saria. Ikuspegi guztietatik, proiektu osoena gertatu den saria emango dugu. Sari guzti hauek emateko ez naiz ni izango, ni aurkezle lanetan nahi naiz, baina hemen dauzkat nirekin sari hauek emango dituztenak.
Alde batetik dauket Miren Artaraz, Unibertsitate Politika eta Koordinazioko zuzendaria, bestetik Inigo Market, Orona Ideoko Garapen zuzendaria, bestetik Aritz Otxandiano, Fagorreko Gizarte Berrikuntzako zuzendaria, eta azkenik Carlos García, Eskola Politikoko koordinatzaile orokorra. Eta beraik emango dituzte sari hauek. Behin guzti hau izan da, sari baniketari ekingo diogu horren zai zaudeteta danok. Orduan, lehendabiziko saria, publikoaren saria izango da. Esan deun bezala, gaur onera etorri diren, ikasle guzti horiek hautatu duten saria, gehien gustau jaken proiektua. Hortarako, Miren Artaraz gonbidatzen dut, Unibertsitate Politika eta Koordinazioko zuzendaria, sari hau emoteko. Miren. Bueno, egunon guztioi, eta eskerrik asko lehenengo eta behin ekitaldi honetara konbidatzeagatik, zen niretzako plazerra da hona etortzea horrelako ekitaldi polit batetan parte hartzeko. Eta, PBL metodologia oso aberasgarria eta interesgarria dela argia dago, eta zuek asko ikasi duzute metodologia hori aplikatzen, irakasleak egin dutena da izan delako, materiala banatu eta lan hildoak zehaztu, baina hezkuntzaren ardua zuena izan delako. Orduan, seguru nago eta zuek horrela esan diguzue estanetan, asko ikasi duzutela. Baina guztiok asko ikasi duzute, baina bakarrik batzuk saria irabazi dute. Orduan nire asmoa da nerbioekin bukatzeko sariaren onuraduna esatea. Lehenengo mailako proiektu bat da, informatikako ingeniaritzako Fighter Files Z proiektua, eta Jorge da Silva, Urko Agirre Gómez Korta, Izan Marcos eta Eiko Morales Mercedes, etor dadila. Eskerrik asko Miren, zorionak taldeari. Urrengo saria, esan duen bezala komunikazio gaitasunak neurtu nahi izan dituen saria da, eta bideo honenari, zuedanok prestatu dezue bideo bat, prestatu zenuten, gehienok, bideo horri errekonozimendua da, esan bezala, komunikazio alorretan adituak egon dira bideo honen ebaluaketa lanetan, eta saria hontxe Carlosek emango digu. Kaixo egunon, oso azkar joan naiz. Eskerrik asko etortzeagatik, batez ere parte hartzeagatik, denontzat hau, baina batez ere irabazleentzat. Eta irabazleak dira ingenieritza biomedikakoak, 3. mailakoak, proiektua Robotic Surgery. Maider Izazmendi, Maili Arregi, Amaia Muguruza, Irati Baldibielso, Maite Arzaiuz eta Natali Wester. Mesedez, sigo. Zorionan eskak. Orain pasatzen gara urrengo sarietara, publiko edo epaimai profesionalak hautatu ditun 2 sarietako batera. Kasu hontan, Aritz Otxandiano izango da sari honen emailea. Aritz?
Egun ondanoi, eta zorionak egin dozuen lan guztiagaitik, eta eskerrak saria emoteko aukera emotearren, eta niretzat badoko balio berezi bat, saria hau izetia apur bat etorkizuna begira dabilen sari bat, eta mundu hau, apurtxo bat iraunkorrago egiteko, alegin edo ekarpen bat egin nahi dagoena. Orduan, sari hau, ekoteknologia eta prozesu industrialetako ingenieritzako 3. mailakoentzat da, eta proiektua da diseño y fabricación de una tabla de surf sostenible y de una sujeción para trasladarla en bicicleta. Eta sarituak, Aitor Atorragasti Aizpurua, Mikel Atxaga Sarasua, Nagore del Canto Martínez, Maider Gina Trullos eta Gilpu Jalinen. Bueno, eta ja bukatzen joateko, azkenengo saria gelditzen zaigu. Kasu honetan, PBL osoenari edo proiektu osoenaren saria. Hortarako, Inigo Market daukagu hemen, da sari honen emaila izango da. Egunon guztioi, eta eskerrik asko etortzegatik, parte hartzegatik, zoriona guztiei, batzu bakarrik erabezi dezakete, eta orduan niri tukatzen zai sari potolona ematea. Zuaitz Gurrutxagaren aholkuak entzun ondoren nik uste dut hitzak guztiak soberan daudela, oseak besterik gabe. Saria da, industria diseinuko eta produktu garapenerako ingeniritza, 2. mailakoak zarete, proiektuaren izena llanta de aleación de aluminio, Cupra Rin, eta saridunak zarete Ander Ávila, Maria Gallastegi, Sergio Rosinos, Janire Sánchez eta Endika Zeharra. Zorionak. Bueno, bukatzeko nahiko genduke pixka familia argazki bat atera, orduan mesedez saritu guztiak etorri estena tokira, sarien mailak ere eta danekin argazki bat ateako de bukatu aurretik. Jetxi. Nahi duztena. Dano zabete? Bio... Bai, mendatoz. Jarri, makurtu edo, tano batean. Honen bestez bukatzen da aurtengoa, datorren urten gehiago eta hobeto. Eta bukatzeko kanpoan dakaudan ontzako lun txiki bat, etxea bintzatiko beteta joateko. Eskerrik asko da noi. Mondragon Unibertsitatean laguntza eta finantzazio programa zabala eskaintzen dizugu, zure egoera ekonomikoa ez dadin izan gurekin ikasteko oztopo bat. Programa zabal honen barnean aurkitzen dira Eusko Jaurlaritzako eta Espainiako Ministerioko beka ofizialak, baina baita Bekabide programa ere, Mondragon Unibertsitatearen finantzazio programa propioa. Bekabide programarekin,
Mondragon Unibertsitatean ikasleen eta beren familien egoera ekonomikoetara egokitzen ditugu ordainketak. Arazo ekonomikoak ez daitezen unibertsitatean ikasteko traba izan. Mondragon Unibertsitatean ikastea suposatzen dituen gastuak kontutan hartuz eta familia bakoitzaren egoera